Egunon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, hementxe gaituzue Kontxako 13. bandera emakumeentzat, 125. gizonezkoentzat, eta egun benetan aparta gaurkoan, eta erabaki horra gaur bigarren jardunaldia da, gaur asmatu egin behar da, emakumeetan bi hautagai sendo ditugu, alde batetik Donostiarra, eta Oriotarra favorito, errentatxoarekin, 2-22, bada zerbait, beti alde hori ona da, eta gero gizonezkoen lehiari begira, favorito nagusia Hondarribia dugu, ia 8 segundo dira, 7:82 eunen, zehatzak izateko berdeen alde, baina bigarren jardunaldiari begira, bada ikusmina, estropada, jokatu egin behar da, estropada, ez da ez egun bakar batean irabazten, estropada zailkatze egunetik dago jokoan, eta bi jardunaldiak erabaki horrak dira. Beraz, ikuskizun handia gaurko honetan, taurrekoan bezala saiatuko gara zuei emanaldi bikein bat eskaintzeko, eta gainera gaur bandera ematearen ostean, ia beste ordu beteko saioa egiteko asmoa dugu protagonistekin eta hausnarketa sakon bat egiteko gaurko lehiak emango duenari buruz. Hemen ditugu protagonistak guretan beroketa lanak egiten eta beti bezala lehen galdera gure lankide eta lagunari Ibon Gaztañazpi, egunon! Baita zurire, Mikel. Goizean goiz, haze giroa dagoen Donosti aldean, Portu aldean, zoragarria eta hauxe da irudia. Zer esan behar diegu gure ikusentzulei hau ikusita, gaur ez dago trapaila giroa, ondokoa dugu eta gaur patrontzarako egun ederra dugu, Ibon. Begira, horixe irudia, uarteatze horretan olatua begira, ondoko itsasoa da hori, metro terdi ere bada, ura gora dator, eta, bueno, lantzagirorik ez da, baina iruditan ikusten ditugun olatu hauek, treneroak azpitik pasako dituzte, baina benetako bultzadizoa sumatuko dute, ontzi guztiek batez ere, hankanpoko alderdi horretan, alde horretatik lantzagirorik ez, baina ondoko itsasoa asko eta indarra handia duena. Beste osagaia, haizeak zer egingo ote duen, une honetan, ego aldetik, jotzen du, nahiko jator, iruditzen zait, egipuntua hartuko duela, eta gero ikusi beharko dugu ea zenbat errolatzen duen. Kale zozketak ere, banderak irabazteko bi hautagaietako bat, Donostiarra nesken kasuan eta Hondarribia, lehenbiziko kaletik joango dira, nik eta Onesekin bukatuko dut, hasierako nire sarrera hau, erdiko kale bat hautatuko nuke, bada ez da ere. Bueno, hor da, Ibon Gaztañazpiren lehen hausnarketa eta dida batean protagonistak ere gero eskainiko dizkizuegu, baina informazioa nahi dugu orain nola ditugu gure lankideak bata Saragandara itsasoan, bestea Xabir Andueza Kaialdean uretatik hasiko gara. Saragandara, egunon, zurea da hitza, ze itxura hartzen diozu gaurko honetan estropadaren moari? Egunon, Mikel, Ibon, Xabier, ikusentzule lankide. Bueno, haze nolako eguna daukagun gaur, Zeitxura hartzen diodan estropadaren muari, gu hemen badia barruan gaude eta aurreko asteko girorik ez dago. Lantza girorik ez dagoela aipatu du Ibonek eta alase ematen du hori bai, hor kanpoaldean eta bereziki 4. kale horretan lehertu egiten du olatuak, ondoko itsasoa dago, haize pitin bat ere, eta bero ikaragarria. 30 gradutik gorako temperatura iragarrita dago gaurko egunerako, eta dagoeneko sumatzen da, beroa badagoela. Uretan, zuk ondo aipatu bezala, traineruak daude, beroketa ariketak egiten, irteera saioak egiten. Gaur, zirt edo sart egiteko eguna da. Gaur, beste zerk ez du balio, garaipena baizik. Eta hain zuzen ere, oso urduri topatu ditugu, guk behintzat bai ordezkariak zozketa horretan. Badakizue, ohiturari zo, beti egiten dela, goizeko 8:00, esan behar nuen 9:00, baina badakizue aurten dena aurreratu egin dela ordu bete. Goizeko 8:00 puntxu-puntxuan Donostiako udaletxean zozketa egin dute, eta bertan traineruek jakin dute ze kaletik arituko diren. Eta nesken lehiari dagokionez, gatozen zozketa horrek eman duenarekin. Lehendabiziko txandan, lehendabiziko kaletik, alegia portutik gertuen dagoen kaletik, Hondarribia arituko da. 2. San Juan, 3. Ibaika, eta 4. Zumaia. 2. txandari dagokionez, lehendabiziko kaletik Donostiarra etxeko trainerua arituko da, 2. Tolosaldea, 3. Orio, eta 4. Arraun Lagunak. Gogoratu, 2,22 segundoko errenta daukala Oriok Donostiarrarekiko, baina uretan eta estropada bukatu arte dena ez dago esan da. Gaur lehia bizia, polita, estua, espero dela, hori seguru baiet. Eta protagonistekin badakizue, gerosiago hitz egiteko aukera izango dugula, txanda bokoitza bukatu bezain asterremen zintzo,
gure ontzi honetan, patxiku ontzi honetara, protagonistak igoko ditugu. Badakizue aurten gainera Ciudad de San Sebastián ontzian, bandera emate horretan, pixka bat deskafeinatua ere izango dela, izan ere, askorik ez dira igoko segurtasuna dela eta, badakizue osasun egoera daukaguna dela, eta hori dela eta, neurri batzuk hartu dira, edo nolare saiatuko dira gero ere gu han izaten. Bertan zer gertatzen den zeuei bihar bezala kontatzeko. Protagonistak aipatu ditugu eta protagonistekin hitz egingo duen beste lankide bat, Xabier Andueza dugu. Eta beti bezala, akuarium parean dugu bera, Xabier Andueza protagonistekin hitz egiteko prest. Egunon, Xabier, zurea daitza. Egunon bai, egunon Sara eta Euskal Telebistako ikusentzule guztiei ere egunon. Sarak esan du, eguraldi zoragarria dugu gaur Donostian, baina aurreko igandean eta kanporaketa egunetan ikusi duzuen bezala zaleak falta dira hemen. Protagonistak arraunlariak ikusi ditugu, langile guztiak, emakumeen untzi guztiak uretan daude dagoeneko, eta hemen errampa honetan jende askorik ez, baina untzi batzuk oraindik uretaratzeko badira, eta tartean hemen dugu Bermeoko Urdaibaiko arraunlariak dena prestatzen eta batekin hitz egingo dugu. Jon Unanue Duke Azkoitiarra, dagoeneko veteranoa, Urdaibain urteak daramatzana, 3 kontxa irabazi dituena. Egunon, Jon. Egunon. Sarak esaten zuen tentsioa somatu duela kirolarien artean, ez dakit Urdaibaik aurten behintzat ez dauka horrelako hainbesteko tentsiorik, lan ona egiteko asmoa bai, baina Ez, gure kasuen hain justu, gu tentzio aldetik ez dugu inungo ez dutasunik, baina, gaurko estropa txukun bat egitea, ez dugu zer arraro izbaldin banderako inungo aukerek ez dugu, eta hori, estropa txukun bat egitea, eta gero lan egoki batein, eta postun bat aurratzik baldin bat dugu, hori goto. Horrezko txandatik kanpo geratu zineten, zuen txanda irabazte izango da lehenengo helburua Jon, eta gero hori zuk esan duzuna, agian Orio da gertuen daukazutena, posible izango balitz? Bai, ez dugu, ez gehaziko denborai behire, hori alperrik egia. Lehen esan dugu erripeko guztut, lan txukun baten, geure txandan burrukaen, eta gero gureko gauza berezirik gabe. Mami esker eta gozatu gaurko egunaz, Jon. Hala, zuei. Jon Unanue esan dugu, beste urte batzutan hemen ikusi dugu, bandera astintzen, berak dio 5 irabazi dituela, ofizialki 3 irabazi ditu, eta esan bezala Urdaibai gaur lehenengo txandan arituko da. Ederki, lehen sartu irtena egin dugu, gaur lankide izango ditugun Xabier Andueza eta aurre Saragandararekin, beti bezala, zuei azken ordua emateko eta ikusi duzue Unanuek emandako iritzi sorta. Estropada azteko minutu gutxi, momentu hontan zer esango dugu, 6 minutu edo, 7 gehienez. Eta azken urteetako datu batzuk ere bai, baina azteko gogora dezagun lehen jardunaldian gertatutakoa. Oriok 11:26, Donostiarrak 2:22 gehiago, 11:12. Arraunlagunak 3., 4. Tolosaldea. Orezko txandan izango ditugu lanean. Eta aurrez kontsolazio txandan, Hondarribia, Ibaika, Zumaia eta San Juan hauen artean, Hondarribia izan zen azkarrena. Ez ahaztu, Tolosaldea, Hondarribia eta Ibaikarentzat baita ere oso test garrantzitsua dela. Hau datorren asteburuan jokoan izango den playoffari begira orduan, Cabo da Cruz ere izango dute lehiakide Bermeo eta Portugaleten jokatuko diren estropadetan. Eta egia esateko kale sosketekin eta izugarrizko emozioare izan dugu, eta hor aipagarria nola Donostiarra lehen kaletik arituko den, eta Orio, momentuz errentaren jabe dena, 3. Kaletik. Eta ikusi, eskuak elkartuta, bat eginik daudela, azaldu nahian San Juan Darrak batelerak, hauentzat, garaipen bat izan zen, hemen txartelaren jabe izatea eta zailkatze egunean estropada ederra egitea, eta alde hortatik inolako presio berezirik gabe gaur, ondo jardun, estropada ona egin eta aurrera. Eta kale sosketaren berri emateko asmoarekin baita ere, 8:30 aurten dena baita, lehenago 8:30 elkartu dira ordezkariak eta hortxe sosketak ekarri duena, favoritoak esan dugu, Donostiarra
lehen kaletik eta Orio hirugarren kaletik. Hor dira, bolatxo bedinkatuak eta aurten segurtasun neurri izugarriekin. Eta hemen ikusten duzue sosketak favorituen lehian ekarri duena. Eta lehen kaletik aurrez, Hondarribia, San Juan, Ibaika eta Zumaia joango dira, kontsolazio txandan. Gero esan bezala, Donostiarra, Tolosaldea, Orio eta Donosti Arraun. Eta guazen orain ikustera, lehen jardunaldiak emandakoa, gogoratu oso estropada, zorrotza izan zela, gogorra, Orio eta Donostiarraren artean. Donostiarrak momentu hortan, momentu kritiko horretan galdu zutuen bizpahiru segundu garrantzitsu, Ziabogan hain zuzen, eta gero Oriok minuturik onenak bizi izan zituen Ziaboga ostean, eta errenta ederraren jabere izan ziren une batez, baina bukaera izugarria egin zuen Donostiarrak, poliki-poliki 8 segundutik berak eraman zuen Oriotarren errenta, eta helmugan 2 segundu pasatxo, 2,22 izan zituen Xanti Zabaletaren taldeak. Eta beti dira onak, Ibon Gaztañazpi, baina 8 izatetik, bira kontuan hartuz itxas mila bat eta erdiko estropada dela, alde izugarria dago. Eta hortik, aste honetan Orion eta zenbaitek aipatu duen Zapore, gazi gozo hori, ezta? Gozotik ere bai, Ziabogan eta lehenbiziko luzean pentsa Donostiarrarekiko, Mikel, 4 segundu atzeratuta ibili ziren, Xanti Zabaletarenak. Ziaboga ona ez zuen eman, Donostiarrak gero Oriok, nik uste dut, hor poparean Ziaboga eman eta aurrengo 2 minututan bete-betean asmatu zuela, eta gero egia esan, badian, Donostiarrak eraso egin zuen, eta, banderarako lehia horri eutxi zion, bizi-bizirik zabantzari, Oso estrategia ezberdinak bizi izango ditugu segurenik, bai orain, baita ere gero, gizonezkoen lehiari begira, dudarik gabe. Eta, goazen aurkezpenekin, Donostiarren artean, mugimendu berezirik ez eta Orioren arloari dagokionez aldaketa batzuk bai, hori gorezko txandan, eta goazen orain kontsolazio txandarekin esateko alde batetik, Hondarribiak buelta asko eman eta gero, eta ligan proba ezberdinak egin eta gero, azkenean Cortesek apustu sendoa eta latza egin duela kuadrilla honen alde. Hori da, eta ikusteko pixka bat kontxan ze zurdura mantentzen duen, hor estriborrean eta Ane Diaz segitzen du, mantentzen du estriborranketik Nerea Seijo bigarrengoan, eta gero, normalean aldaketak 5. tosta estriborrean eta aurrekalarian egiten ditu, Estibaliz Gezala gaur aurrekalari eta Arellana 5. tosta estriborrean. San Juan darrentzat estropada ezberdina da, Guruzne Azpiroz taldea eraikitzen, Maider Etxaniz patroilanetan bateleren ontzian, eta hemen bai aldaketa batzuk, garrantzitsua baita integrazio hori, ez? Danak parte hartzaile sentitu izate hori, ez? Hori da, nire kontuetan 3 aldaketa, zerak egin dituna, prestatzaileak egin duena, eta ea San Juanek, zer erakusten digun? Ibaikari dagokionez test bat esan dugu, Amaia Gezala prestatzaile, eta argi dago hauentzat erronka garrantzitsua dela. Ondo jardute alde batetik, eta bestetik Hondarribiarekin, adibidez testa, ez? Parean, elkarrekin, Tolosaldea beste txanda batean joango da, horrek beti referentziari beste neurri bat ematen dio, ez? Baina Ibaikaren erronka hor garbia da. Zalantzari gabe, Ibaikak larun batean test garrantzitsua du, eta gaur batetik kontxa jokatzea, ospatzeko eta disfrutatzeko eta lehiatzeko moduko zerbait da, eta gainera, larun baterako, prestaketa moduan ere, balio dezake, noski. Eta bestetik Zumaiarrak, Kike Manterola prestatzaile, eta Eneritze Diez patroilanetan, esan beharrik ez dago, Zumaiarrentzat pena bat izan dela, azkenean puntu bakar batez eta ligan 3. izatea eta playoffetik kanpo geratzea, baina kirola hau da eta horrelako egunak ere aprobetxatu behar dira, berriz ere ontzi garaile bat eraikitzeko igo. Hori da, esan dugu, pasaden 2 urtetatik beti gora datorren taldea dela, aurten eta ligan ere, begira lortu du azkenerako lortu zuen bere maila ematea, eta ea gaur 4. kale horretatik zer erakusten dugu. Begira, Mikel, hor ego haizea, horre iruditan ikusi dugun bezala infografian, zuzen zamar, ekialdeko ikutu pixka bat, baina zuzen zamar sartzen da une honetan estropada eremuan, eta gero bai, gaur itxasoaren kolpe gogorra jasoko dute. Oraindik aipatu ez duguna, marea ere bai, ura gora dator. Gora, aurrekoan bera, orain honetan gora. Jota izango da, ordu biak pasatea izango da, itxas gora. Eta marria. Hori da.
erdi mailako koefizientea, baina olatuek bultza egiten dute, indarra handia dakarte olatuek. Sartzen ari dira ontziak, Ibaika da, hortxe sarrera hortan azken kokatuko dena, eta kontsolazio txandako beste 3 traineruak pronto epaileen agindutara zintzo kokatuta. Beno ba. Gogoratu, lehian izango ditugun ontzi hauen artean, Hondarribia markatu zuela denborarik onera, 11:28, baina Orio gaino 18 segundu gehiago. Arazori gabe kokatu dira. Hemen Baian itsasoak eskaintzen digun itxura eta puntetatik aurrera duena oso ezberdina dira. Eta han pentsa, haizeen horrazien inguru horretan, une honetan txe, olatuak lehertzen. Bueno, semaforoak keinukari dugu. Gaur surferako dago, eguraldi egoki. Olatu handia edo delako, eta benetan dio. Gorri berdea! Hasi da bigarren jardunaldia, Jaun Andreo. 13. bandera dago jokoan emakumeentzat. Momentuz, inolako arazori gabe. Nerea Perez entzun dugu, 42 paladan Hondarribia. Eta gora bereari gabe bete dira 20 segunduak. Badakizue hor, arazo teknikoren bat, edo osasun gora beraren bat antzeman ezkero gelditu aldela. 3 segunduko zigorrarekin, nolabait esateko, baina gelditu alda. Ez da zorionez ezer gertatu. Hondarribia eta Ibaika aurretik, Zumaia eta San Juan segundu bat gehiagorekin atzetik. Ea ba. 40 paladatik gora oraindik, 4 ontziak, eta gaurko giroarekin, esan dugu ondoko itsasoarekin, Akuarienaren kontra eta hor errepunpa handia izaten da. Ea zer erabakitzen duen lehenbiziko kaletik Hondarribia. Bitxikeria da, Hondarribiarentzat gaur lehen kalea, bai emakume eta gizonen mailan ere bai. Gaur kontu bat daukat argi, Mikel, aukeran jarrita, kaleak, erdikoak nabarmen, eta zalantza egingo nuke lehenbizikoa edo laugarrengoa. Zalantza egingo nuke. Batetik ondoko itsasoa ikusita laugarrengoak ematen du, Haizea ere gora egingo balu. Erraminta gostaria da. Adibidez, irtera garaian 5 kilometroko abiadura zuen, eta orain bertan 11-12ko indarra du. Hor aldatzen da, ez da ikaragarria 11-12 kilometro orduko, baina ufada horiek ze momentutan datozen eta hor dago aldaketa. Eta ego haizea bai, baina beti ere ekialdeko puntuarekin, ekialdeko ikutuarekin. Itxasoari buruz esan dugu, metro bat, metro terdi. Horrek ez du esan nahi olatu dena metro terdikoak izango direnik. Gure buiak orain markatzen diguna da 1,4. Eta periodoa 10 terdi 11. Eta aurkezpenean ere esan dugu, gaurko olatuak, nolabait esateko, ez dira hartzen lantzagiroa denean bezala. Olatua etortzen da, traineruak azpitik bultza egiten ditu hori bai. Bultza izo handia ematen traineruari. Tira ora! Hondarribia errenta hartuta, 2 segundu, Ibaikari, 3 Zumaia eta San Juani. Horko zuritasun horiek, goiti ikusi ditugunak, hori ondoko itsasoaren eragina izaten da. Gatza da, azkenean, itsasoa mugitu egiten da, gatza pilatu egiten da, eta hortik hori izta kutsadura hori da, ondoko itsasoak eragiten duen, zuritasunak kresala. Guazen, berdeekin! San Juan sufritzen ari da, 4 segunduko galera orain. Eta Hondarribia serio, bere estropada egiten, test garrantzitsu bat egiten, hauen erronka betikoa da, eskontzolazio txanda irabazi, eta gero albaldima da zelkapenean, posturen bat gora. Eta hauentzat helburua Tolosaldearen denbora ere hobetzea, noski, urrengo asteari begira, playoffari begira. Eta zelebrekeriari gabe, Nerea Perez, lehenbiziko kalearen baborreko alderdia bilatu du, kaleari eutxiz, ura gora dator, badiara korrontea batez ere erditik sartzen da, eta orain korronteari dagokionez, segurasko lehenbiziko kaletik gutxiago izango. Ibaikak eusten dio hor, 2 segundu, 3 segundu, Zumaia ere bai, hortxe da, Ibaika eta Zumaia oso parean ditugu, San Juan bakarrik geratu da pixka bat atzean. Eta hau da, udan, ete ligak eskaini diguna, ez da? Tolosaldearen nagusitasuna, eta gero Ibaika 2. Zumaiarekin lehian, eta San Juan 6. izan da, liga maila. Egin Ugarte patroia hor, lanekin traineru eramateko.
56 paladan Ibaika kanporantz. Horra. Ubera justu pasaz hori bai. Aurrean palkari gabe, tapakiri gabe, eta bakarren bate pentsalezake. Nola ba, olako itxasoarekin. Bueno, gaur ez dago, gaur saltoka eta zanbuluka ez ditu ikusiko pasaden astean bezala. Beste itxaso bada. Zumaia ere sufritzen, 5 segundura joan da tartea. Hor kanpokaldean olatu hoien eragina nabarmena izango da. Bueno, orain dagoeneko hasiak izango dira, 4 patroiak, traineruak kokatzen balizarako. 1 metro. Begira hor, bandera, kanpoko bandera horietan fijatu behar dugu. Nondi jotzen du haizeak, hegoaldetik. Begira, ze informazioa. Borobila denean azkar zabaltzen da, taldekideen artea. Jokalaria prest, Bueno, Ziaboga, Estigezala, bakarra, emakumeen lehian, oso gozo garrantzitsua beti. 5 eta 18. Zumaia ene. Joan eginda Zumaia. Asko. Bai, asko. Ja trenirua bete-betea pasada. Pasa eta nola gainera. 5 eta 18, Hondarribiaren denbora. Ibaikak 5 eta 21, Zumaiak 5 eta 24, baina galera handiagoa gainera gero. Irteeran, eta San Juanek 5 eta 25. Hor dezenteko aizia dabil, Hor 5. kalean dagoen kano bat ikusi dugu, Orioko banderarekin, ara, begira, Mikel, ondoko itxaso nola sartzen den. Hori da. Horixe da, itxaso aldia, serie aldia, Horiek sartzen dira, begira, 3-4 nola ikusten diren, argi eta garbi. Eta olatu honek berriro esango du. Eta diferentzia gora, orantxe. Olatu hau ez da hartzen, Olatu honek bultza egiten du. Ontzia zuzen eramatea, ondo kontrolpean eramatea, hor dago gakoa. Ibaika 3. Estropada oso fisikoa antzematen du. Batetik, haizearen kontra, orain barrua korrontearen alde, begira olatu hori, begira. Eta iruditzen zait, 4. kalean, asko zere gehiago markatzen duela olatu. Ipar mendebaldetik sartzen ari da. Ea ba, Hondarribiak eusten dio, Ibaikari 4, Zumaiari 8, San Juani 10. Begira ontxe bertan, uartearen pare horretan. Zer lantzak? Eta Hondarribia poliki estropada eremuaren erdikaldera etorrita. 4 segundu. Zumaia ematen du, Ziaboga kaskar horren ostean errekuperatu nahian edo ari dela, Eta San Juan Ziabogan zazpira zen orain 10. Hondarribiak, bat, bi, 36 paladan, Eta Ibaikak Ziaboga egin ezkerostik segundu bakarra galdu du Hondarribiarekiko, Bakarra. Horren iruditzen zait, hor argi eta garbi, gehiago markatzen duela 4. kalearen inguruan olatuak, Horren Zumaiari da galtzen. 8, Honda. Hondarribia zer dator, estriborra aldera bezala esango nuke, pixka bat. Bueno, duen errenta kontuan hartuz, eta San Juan urruti dagoela, nabarmena, erdikaldera. San Juan ere badoa, uarte hori da. Inguru horretara egokitu da, eta hori Hondarribiarentzat ona da. Berak ere ingo du, seguru, Nerea Perezek hori, eta gero baia barruan, aldun olatuak hobekien aprobetxatzeko norabidea egokitu, aldatu. 4 patroiek dagoeneko pista argi eta garbi bat eman digute. Ara epailea, Ibaika, baborrera bidali du, eta pista da, denak ondoko itxasoa naiz eta 4. kaletik lehenbizikora etorri, patroiak lehenbizikotik 4. gora doaz. Zerbait ikusiko zuten. Diferentzia gola, hori markatzen dielako, Zeila diferentzia. Hor, Ibaikako arraunlari batek une batean, arraun egitari utzi dio. Markatu, San Juan arraunlari batek. Hondarribia ondo kokatu da, errenta ederra du. Begira, San Juan Zazpiradoa era indiferentzia, Ibaikaren uberan. Ikuste posizioak oso finkatua ditugula, sartu dira jadanik baian. Nolabait estropada
hausteko edo ziaboga hausteko momentu hori ziaboga haustean pasada. Ea orain aurretik kokatuta, Hondarribiak leku hartuta. Teorikoki ez luke arazorik izan behar lehen postu horretan helmugara iristeko. Orain badian, olatua abanikoa bezala zabaldu egingo da. Eta orain larri bili, Hondarribiak lehenbiziko kalera, 0 kalera egiten badu. Ondoko itxaso honekin hori ere ikusten da. Badiarra arte, koparean, zera bat, estrategia bat, eta barruan beste bat, norabide aldaketak. Bederatzira diferentzia. Zumaia 13, San Juan 17, koska nabarmena dago postu batetik urrengo. Orain bai, joaldia. Begira, nun dago erronka, urreko txandako baten bat. Pasatzea gero, noski azken zelkapenean. 39 paladan dagoeneko Hondarribia. Estropada serioa egin dute, Bai. asmatu egin dute. Franka segoki joan, ziabogan 3 segundu Ibaikari, orain beste bost poparian. Zumaia bostera zen orain 12ra, San Juan zazpira ziabogan orain 18ra. Batipat psikologikoki, sendotasun handia emango dio gaurko estropada honek Hondarribiari playoffari begira. Asko. Gaurko itxasoarekin pentsa aurkari zuzen izango duen esate baterako Ibaikari, 8 segundo tarte ateratzea, horrelako sendagarik, horrelako botikarik ez dago Hondarribitarrentzat. Begira nora datorren, Mikel. Tarteak erabat egonkortu dira. 0 kalera. Abanikoa bezala zabaltzen delako, badian olatu. Hemen dator Hondarribia. Azken txampan berdeak, hor da ama Guadalupekoa, bai Hondarribia, 11 eta 12. Ibaika bigarren, errenteriarrak hor dira. Bai Ibaika, Zumaia orain, bai Zumaia, eta San Juanarrak azken txampan, hor dira batelerak, bai, 19 segunduko atzerapenearekin. Beraz denborak Hondarribiak 11 eta 12, 11 minutu eta 12 segundo, Ibaikak 11 eta 20, Zumaiak 11 eta 23, San Juanek 11 eta 11. Hondarribiaren erreferentzia hor da, beraz, kontuan hartu, aldaketaren bat balego edo, ez dirudi, baina bi egunetako denborak batu eta hortik aterako dela banderaren garailea, erreferentzia urrengo txandako entzat, horrezko txandako entzat, Hondarribiaren denbora eta posik dira noski berdeak tarte bat iragarki entzat, eta berehala emakumeen tanda nagusi izango duzu zuzenean Donostiatik. Agurterdi berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, bideo finisha aztertu eta hauese denborak emakumeen kontsolazio txandan Hondarribia garaile 11 eta 78 eunen. Bigaren Ibeika 8 segundu eta 42 eunen gehiago 11 eta 20. Hirugarren Zumaia 12ra, laugarren San Juan 19ra, berehala ohorezko txanda lehen kaletik Donostiara, bigarrenetik Tolosalde, hirugarrenetik Orio, laugarrenetik Donostia Arraun Lagunak, orain Sara Gandara protagonistekin. Ane dia daukat hemen, aldamenean, ane zoriona. Eskerrik asko. Estropada oso txukuna indo zuen lehendabiziko kale horretatik. Kale txukuna zan? Egia esan, zegoen nahiko txikina, binon, ez zegoen diferentzia asko. Hasi eta bukatu arte estropadaren buruan jarrita, ez dakit nola egiten den arraunian, abantaila hori daukazula jakinda. Zikea eta salida nahiko txukuna egin dugu, hasi que gutxi gora bera lehenengo postua hartu dugu, binon, genekikun Ibaika fuerte ongo zala eta Zumaia baita atzetikan aurretikan, eta genekakun pixkat beldurroi hartuko ginen, ez dakit. Binon, jakin dugu hori ematen eta ondo, azkenean. Hane, aipatu dituzu, Ibaika eta Zumaia, injustu ere playoffeko aurkariak, aurretik gaur. Ze balantzea egitea oso? Nahiko ona, egia esan. Gaur esan dutena, estropada txukunatea da. Bino, makigu baita Tolosaldea gogor da bilela eta egon barra dugu prest, pixkat. Gozatu, jazta, bukatu da urtengo kontxa zegoentzat. Eskerrik asko. Zuri, eskerrik asko.
Gozatu gaur, eta bihar bertan play-offa prestatzera ibon. Karo, ez dago besterik, gainera aste oso mugitua eta tentsio handikoa izango dute, Hondarribiak honezkek. Iruditan ikusten dugun traineruak izan duen bezalaxe, gaur bukatuko den aste hau. Bueno, lehen kaletik Donostiarra izango dugu, eta Donostiarrari dagokionez, apustu garbia eta aldaketa bakarra ibon. Bat eta bakarra, laugarren tosta baborrean gaur lanerako, itxaso, uzkudun. Lehorrean geratu da, haizea, zaez, gainerako, amairuak, pasaden astean jardun ziren berdinak, eta iruditan, gaur historia egin dezaken talde bat. Duela 70 urte irabazi zuen Donostiako Arraun elkarte batek esperantza taldeak bandera bat, ikaragarria litzateke errelegoa etortzea. Hemen Tolosarrak, Zorozabal patroilanetan, eta beti gora doan kuadrilla zalantzarik gabe. Eta nola baitere, begira, Patxi Frantzesek gaurko estropada honi eman dion, garrantziaz jabetzeko aldaketarik ez. Pasaden astean ikuste dut, estropada oso ona egin zutela, ez zuten asmatu, behar bada norabideekin, barrurantz, baina aldaketarik ez Tolosako kuadrilan. Hirugarren kaletik hori jo, hemen ari gara eskifaia ikusten, aldaketak bi baina, aldaketa horiek ekarri dituzten mugimendu batzuk ibon. Hori da, esate baterako. Baborrean, Maialen Aizpuruz hartu da espaldan, Oian Iraola 5. gora, Olatz Agirre Gabiria 3. gora. Eta Maia Galdoz Lehorrean da. Eta estriborrean Nerea Badiola sartu da, Itxaso Azkonobita 3. tostara, eta Izaro Etxaniz Lehorrean gau. Eta iruditan ikusten dugu, Donostia Arraun Lagunak aldaketarik ez. Aldaketarik gabe, Lugainen eontzi berriarekin, Astudillo patroilanetan. Argi ba, Pasaden astean brankaz Donostiarrak orentxe. Hasi da Jaun Andreok Ohorezko txanda. Donostiako 13. bandera jokoan. Orio, 2 segundu eta 22 errentaren jabe. Ea estrategia hoien olakoa diren. Donostiarrak branka aurretik sartu. Donostia Arraun Lagunak Tolosaldea eta Orio segundu batera. Baina minutu erdira ere ez gara heldu oraindik. Baina ongi irten da, oso bizi. 42 paladan, ea Tolosak. Hemen hori jotarra. Horatu joan zen urtean dena irabazi zutela, aurten liga eta noski kontxa errepikatzea da hien helburua. Bi favoritoak kokatu dira segundu batean, tarte txikia da eta aurretik Donostiarra. Orio 41 paladan, Tolosa oso luzo ibezala raunean, 29 paladan, Tolosaldea. Orio guera pasaz. Pasaren astean, une honetan txepuzkatu zuen, Donostiarrak, ea gaur. Orio luze ikusten da. Segundu bat, hor dago geldi, GPS-a markatzen digun tartea. Eta demoraldian zehar beste askotan bezala Donostia Arraun Lagunak branka sufritzen. Oso bizi, Donostia Arraun Lagunak oraindik ere 39 palada. Beno, Badiako lehungune hau, laizter amaituko zaie, zikina badu, akuarium parean Donostiarrak ikusi ditugu zuritasunak oitik, eta Oriok 3. kale horretan iruditzen zait, beno, garbixiago izan dezakeela. Korronte gehiago ere bai kontra, Hori bai. Maria gora dator. Begira, olatu aldiak. Ordubiak eta 9 minututan izango da. Itxaso. Gaur, itxas bailaran, olatu bailaran, gaur izango dituzte galantak. Zuloak galantak izango dituzte. Asko hori da galtzen Donostia Arraun Lagunak, Asko. Begira Donostiarra, pixka bat, baborrera jo du. Normala lehen Hondarribiak egin duen bezalaxe. Akuariumeko errepunpa horri ies egiteko. Mugaraino joan da. Eta segundutxo bat mantentzen ari da, eta hori haientzat ona da. Momentu hori kaskar xamarra dutelako ibon. Hau trantsizio unea izaten da, lehunetik dagoeneko olatuak hasiko dira, eta orain funtsezkoa da, erritmoari eutxi bai, baina arraunketa asentatzea. Begira datua, aurreko txandako garailea Hondarribia, orain horrezko txandan ari dire, baino bi ontzi bizkorrago ibili da puntu honetan, Tolosaldea eta Donostia Arraun Lagunak baino bizkorrago. Tolosaldea parekatuta segundu bat gehiago, eta Donostia Arraun Lagunak Hondarribia baino 3 gehiago. Eta Hondarribiaren alde, esan behar da, Donostiarrarekin 3 segunduko galerarekin ari dela. Donostiarra 39 palada eskasean, Orio 37 pasatxoan. Bueno, orain beste estropa bat orain hasiko da, 5 metro oso luze eta Orio jadanik Donostiarraren parean kokatu da.
hau une hona izan daiteke horientzat. Pasaden astean ere hemen kanpoko aldean hasi zen denbora errekuperatzen. Estropada oso ezberdina, baldintza oso ezberdina dituzte orain. Tolosaldea Laura, Tolosaldearentzat beti gora datorren kuadrilla batentzat konsolidatutako Donostia Arraun Lagunaken aurretik ibiltzea, garaipen bat bezala da gaur. Arrakasta hori. Begira, horiorentzat une oso gozoa. Segundutxo bat, branka aurretik, garbi ikusten da iruditan. Donostiarrak pasaden astean, eurak esana da Ziabogaren ondorengo minutu terdian utxe egin zuten. Hori landu du batez ere aste honetan Donostiarrak. Horiorentzat une oso gozoa dau. 2 segundo atzetik aurrera dator Orillo. 2 gehi Altxorra, 2 eta 22. Natalia Tubio, Galizia Arabera. Cabeza y tumba. Goazen hor Donostiaren otzira. Ahora. Salta. Equipo, vamos 2 atrás, 2 atrás. En 2. Ezurri gabe, egi hutsa. Bai. Orain 3 joan da diferentzia. Sáltale. Neru bat. Bueno, dagoeneko Ziabogarako kokatzen, minutu azpitik Ziaboga. 30 paladan Ziabogan dira. Donostiarra asko ari da sufritzen lehen luze honetan. Eta hori joango litzateke orain ere. Asko. Kanpo kalde horretan, Orio askoz ez ere hobeto moldatzen ari da. Eta arraunketa sentatuago ikusten da. 37 pala pasatxoan Orio une gozoa du, Opareko jardunari begira gainera asko lagunduko du egoera honek, Oriotarrentzat, hau oso albiste ona da. 100 metro oraindik. Begira bukaera hori. 100 metro, hor dira baliza. Joan egin da Orillo, Bai. Tolosaldea eta Arraunatzetik 9 segundura bia. Ea Ziaboga, pasaden astean, une honetan txasi zen, estropada aldatzen. Biki Piñeiro prez. Biki Piñeiro, oso fidagarria da. Ea, sartu. Segurutik, ea Orillo. Ona hitzek eri gabekoa ez da pasa, Iratilarrainagak. Oso ez du. Hauek ere bai. Bai, pasaden aste baino hobea. Askoz ere egokiago. Eta azkarragoa ere iruditu zait. Oriorena baino azkarragoa iruditu zait. Ze burruka atzean, Ja orain GPS-a, Bueno, lan erditan Oriok Donostiarrari 4 eta 69. Borobilduta 5 eta 10 Oriok, Donostiarrak 5 eta 15, Tolosaldeak 5 eta 16, gero Hondarribia legoke lehen txandako garaina 5 eta 18koarekin, eta Donostia Arraun Lagunakek 5 eta 19. Orain, diferentzia 6 doa. Oriok Donostiarrari 2 traineru, eta lehendikan ia beste bat 2 eta 22. Joan zen igandeko errentare hortxe dute. Eta dagoeneko nekea pilatzen eta buruak lanean hasi dira, Burua lanean Matipat Donostiarrek izango dute, Ibon. Eta niri orain etortzeko iruditzen zait, Orioren kaleak margen gehiago eskaintzen dio. Mugitzeko, hor uarte parean berriro esango dut, horre texente aldia etortzen denean, asko markatzen du. Eta behar izan ezkero gainera, kale aldaketa egiteko eta ez dauka hor arazorik ez. Inolako arazorik. 6 segundo, gortuta dago tartea. Ziabogania 5 ziren, orain bat gehiago, Orioren alde. Begira Orioren norabidea. Bai, eta guztiena, eta dagoeneko 2 txanda, goizeko 2. txanda, eta patroi guztiek joera berdina hartu dute. Naiz eta olatu Eipar Mendebaldetik sartu, hor zerbait bada, traineruak aruntz bidaltzen dituena. Zango da, Maria igotzen, hor zerbait antzeman dute, eta begira Orio. Airean dator, 7. segundoa, konfiantza izugarriarekin. Eta arraunketan bate presarik ez. Hori baino seinale hoberik ez da. Hori baino seinale hoberik ez denez. Ongi bukatu ikusten baitzen traineru. Momentuko 8 gehi aurreko asteko 2, 9 da diferentzia Orioren alde. Ritmoa 10 eskatu du. Berala Uarte parean, Santa Clara parean izango dira. Behin horra helduta. Naiz eta Donostiarrak aurrekoan Baia barruan oso jardun ederra azaldu zuen, oso zaila izango litzateke horrelako tarteari buelta emate. 36 paladan zuluan Orio, orain gehixea 37 paladan. Orain iruditzen zait, nadet bete-betean ari dela asmatzen norabidearekin. Eta atzetik beste burruka bat, Tolosaldea eta Donostia Arraun Lagunaken artean, eta Tolosaldeak segundu bat 2 Donostia Arraun Lagunaki. Hor ikusi dugu, kinu oso polita, Maialen Arrazola, lepoa giratu eta Orio bilatu ezinik, estriborrera begiratuta. Diferentzia igotzen ari da, 9-10.
Gehibi beti, gehibi. Beno, ba horiok egina ez baita bukatu, baina ezin hobeto bideratu dauka. Istripure eman beharko luke. 80 metro falta ditu, Bahia barruan duen errentarekin, gaur eta lehengoarekin, ezan daiteke kertenetik ondo helduta dutela jadanik Donostiako 13. bandera, joan zen urtean, garaipen ederra, eta orain horren birkonfirmazioaren bila doa Zoriotarra. Hau da arraunketa, begira. Bizkarra sartu, bizkarra bota irian pasata, ondo bukatu. Bai, eta Donostiarraren beste koska zera da. Atzera begira, hurbilago daudela, aurrekoak baino, atzetik datozenak. Bai, Tolosaldea eta baita Donostia Arraun Lagunak. Tolosaldea 3. ibili da, orain Donostia Arraun Lagunak ematen du, poparian duen abilezi horrekin edo 3. postuaren bila joan daitekela, ez brontzearen bila igo. Hala ematen du, niri orain 4. kale hori gustatzen zait, bueltatzeko. Baina Mikel, bandera erabaki da, Bai. Bandera erabaki da. Errespeto osoarekin izan da, 11 segundo gehibi, 4-3. Hor barruan jadanik eta psikologikoki kuarrila horrek orain ez du patxalaldirik izango, hor ez dago nekerik. Hor irabazteko gogoa eta gozea bakarri dago, Ibon. 12 segundo, erne, Banak hasi da, Mikel, banak animatuz. Guazen otzira! Entonces acabamos. ¡Bat! ¡Acaba! ¡Acabare! ¡Hinchazo! Uera pasaz oraindik, Erakustaldia ematen ari da hori jo, erakustaldia handi bat ematen. Bai. Eta Donostiarra nahiko lanekin orain, bigarren postua hor babesteko, atzetik hazi egin dira aurkariak, bai Donostia Arraun Lagunak eta Tolosaldea. Psikologiko ere, esan beharrik ez dago ze burruka dagoen Donostiako bi kuarrilen artean uretatik kanpo, beste gauza bada, baina uretan, horre Donostiaren indartsuena zein. Triste, bandera irabaztera etorri eta irabazi ezina eta hause da kirola. Eta diferentzia haunditzen, modu progresiboan. Patroiak entzun, patroiena hauts tonuari. Uria data, bai horixe, hor da hori jo! ¡Ay, me cago en Dios! Barrutik ateatzen zaio. Rekorran bila esan du orain. Rekorran bila esan du orain. 30, Mikel, 35, 36. 35 eta 62, 2012 Zumaiak, bigarren jardunaldian markatutakoa. Hau bete hortutzen haute. Ez lehendik erakutsi ez zutelako. Haze arraunketa atera dutela. Karik ez, baina estropada handia bai! Hor da hori jo! Hori! Bai hori jo! 10 eta 59! Donostiarra bigarren! Hor da Donostiarra! Zeburruka 3. posturako, bai Donostiarra! Arraun, bai Tolosaldea! Hemen hori jotarrak! Behin-behineko denbora, 10, 59 eta 27, Orio nagusi, bigarren Donostiarra 11-0 bat, Donostia Arraun Lagunak 3. 11-0-3, Tolosaldeak 11-0-4, 5. Hondarribia litzateke 11-11 barkatu, Hondarribiaren denbora, Ibaika gero, Zumaia 7. 8. San Juan, 12 segundu eta lehendikan beste bi luze, 14 azken diferentzia Orio eta Donostiarraren artean, estropada handia, erakustaldi, latza Ibon Gaztañazpi, Oriotko emakumeena. Bizpairu aldiz, esan dut, emakumeak Arraunen ari ziren bitartean, haze arraunketa atera duen gaurre, Nade eta Agirrek gidatzen duen taldeak, eta iruditzen zait, urteko estropadarik, onena ez bada, onentxuna nabarmen egin dutela, eta begira, urteain gogorraren ostean, oraintxe, emozio eta guzti hori, dena alertzen ari da oraintxe, Orioko traineru horretan. Hauxe da irudia, gara. Hor baten bat atzeko txopan ere bai, negar malkotan. Bueno, hemen dugu, Irifarratxu, emozionatuta izango da baita ere, Xabier Zukia, egun hon eta zoriona. Egun hon eta eskerrik asko, bai, unkigarria izan da eta danako oso gustora, bai. Garaipen borobila, hasi eta buka, brankaz eta poparian hori handi bat ikusi dugu. Bai, polita izan da, egia da, lehengo igandeko estropan Donostiarrak emozioa eman diola, ez? Eta esate genuen hori hona ala lehiantzat eta arraunantzat. Eta aste hau oso espektante ongea, ez? Danok, aber ze gertatukoan hori oso polita eta oso ona izan da, eta emozionantea izan da. Eta gaur, guk hola izan da nahi jo, irabazi dugu egia esan estropa hon bat egin da, eta oso gustora, bai. Bueno, errenta bazen dute, baina keska puntu bat ere bai, dudari gabe ez da, ikusirik aurrekoan ze gertatu zen,
baina gaur emakumeak hasieratik oso mentalizatuta, konfiantzarekin, eta aurkaria baino lehenago iristea hor akuarium ingurura, gero nola joan diren, erabaki, brankas erabaki dute, hor joan da gaurko burruka, ez? Bai, hori da, lehenko azten zeago garte, hor ibili ginen, ez? Segulako borrokakin, gaur, gai izan da hori jo Donostiarran salida fuerte horrei eusteko, burua, ez? Burua erabilitako estropa bat, eta oso ondo, konzentrazioa handiz, eta oso ondo planteatutako estropa, eta oso gustora gaude, noski, oso gustora bandera gatik, dudei gabe, honea irabaztea etortzea, edo alegintzea bintzat, baina gustora gaude, gure helburua ez talako beti banderak irabaztea bakarrik, helburua da bain esketan eta mutiletan horre gotia, eta lortu dugu gure zaleak telebista pizten duen makoitzen ezuek ikusteko telebista pizten duen makoitzen esperantza dia ez, ilusio eukitzia, pozori ilusio transmititzea eta oso guztua horrekin. Oso no, eskerrik asko, eta biba zuek! Eskerrik asko! Hortxe da, Xabier Zukia, goazen uretara, aurrera txamponaren beste aurpegiarekin. Hori da, Maialen arrazola daukat hemen, eta gustatuko litzaiak ez da, bere hitzak entzutea. Barruan egon zara Maialen, jardunaldia ze horretik itxaropen puntu horrekin, nola zaude orain? Pixka triste, ez? Uste dut ez dugula urte osoan zorterik izan kalearekin eta gaur islada hori dago, ez? Lehenengo kale hau oso txarra zan. Nik uste dut kriston estropada egin dugula, ez dugula inoiz estropada galdutzat hartu. Eta nik ezak ze pasatuko zenez, kondizio igualetan, baina ez dugu zorterik izan aurten kaleekin. Beti tokatu izan zaigu kalerik txarrena eta gaur ere hala izan da eta kriston pena dakatz nik uste dut aukera izango genula bandera disputatzeko. Egia esan, suposatzen dut aste honetan eta gainera aurreko jardunaldian egindako akats hori ziabogan, lantzen ibili zaretela, itxaropena zan falta, baina noiz ikusi oso uretan Maialen honek ihes egiten zuela? Ez, nik uste dut azkenengo paladar arte ni bentsat ez nez konstiente izan nun zeuden, badakit ez nitula entzuten, ni baborren egon arraunean eta ikusten nun ere bai Tolosa aur gertu genekala, ezigula uzten ere beste kaletara sartzen eta egin behar izan dugu arrauna, hori inork ez nahi ez duen kale horretatik. Eta ez dugu aukerarik izan disputatzeko eta pena hori dakat eta batez ere ekipoaren gatik nik uste dut urtea oso gogorra izan dela eta nik uste dut kapazitatea begenekala bandera irabazteko. Bota mezu bat, arraunlari, zale guztiei. Egia esan, aste hau ikaragarria izan da. Nik ez nuen uste Donosti bezalako hiri handi batek hainbeste apoiatuko gintuztenik. Gaur txarlan esan diedan bezala ekipokoei ez genuen 20 arraun egiten, 21 batek egiten genuen arrauna eta hori afizio guztia gurekin barruan genekan eta nik esan nahi diot afizioari ez dugula utziko inoiz burrukatzen eta saiatuko gerala beste urte baten bandera lortzen. Eskerrik asko Maialen, momentu honetan gure ontzira igotzagatik eta hitz hauek esateagatik. Mila esker. Bale, eskerrik asko. Maialen Arrazolaren adierazpenak, barrutik sentimentuz betetako hitzak, kalearen nolabait zama hori haundigia izan dela azpimarratu digu, ea zer ikusi duen bere ordezkaria lehorretik. Ana Josfein, egunon? Egunon. Joan egin da hori jo eta errenta azkar lortu du puntuetan, ezinezkoa izan da gaur, ez brankaz eta ez da poparian ere ezana. Bai, horrela ikusi da, ez? Puntaz hainot, aurretik jungea, baina gero ja hor momentu batean etzeon bat ere garbi ura eta hori jotarrak aurre hartu digute eta gero mantendu dute eta handitu egin dute hartutako errenta hori. Ilusio handia, Donostiari bandera bat emateko horri bilizarete burrukan, demoraldi ederra egin duzu, Euskadiko txapelketare ekarri duzu, Donostiara, pausuz pausu goruntze jarraitu beharra dago lanean, ez? Noski baietz, gaur irabaztea izango litzateke oso pozgarria guztientzako, aurten 70 urte egiten direla esperantzak bere, Donostiak bandera irabazi zuelako, baina, azkenean nolabait esateko talde berria gera, aurten, temporada izan da, modukoa izan da, kostatu da talde hori egitea eta
Baina hala eta guztiz ere, nik uste dut Donostiarrak, esperantzaz eta asteburu hontan hor jende asko esaten zigun, abera aurten, lehenik eta behin zorionak oriotarrei, porque, behaiek ere, eta neska guztiei, ze temporada izugarria egin dute denek, eta horregatik, temporada izan dakoa, ez? Azkenean estropada guztietan, batek irabazi, besteak beti zion lehia. Oso ondo, eskerrik asko, eta segi lanean, animo. Bale, mina esker. Bueno, Ibon Gaztañazpi, Oriotarren garaipena, hortxe dago, horrela irabazi behar du txapeldun batek, ahal izan ezkero, lehen igandeko errenta gero, birkonfirmatuz eta sendotuz gaur bezala, ez? Hortengo kontxan, pasaden urtean liga eta kontxa irabazi duen talde batek, nik uste dut dena erakutsi daukala, baina gauza asko erakutsi du. Batetik, pasaden igandean, lehenbiziko luzean 4 segundo atzetirik ere joan zen, eta bere arraunketa horri eutsi egin zion. Gero, aprobetxatu eta baliatu egin zuen Donostiarraren hankasartze hori. Aste osoan ere, tentsio horri iruditzen zait oso ongi, eutsi diola, eta begira, arraunketa zoragarria atera dute, segundo bat atzetik ere ibili dira, eta gero esango nuke, Maialenek esan dugu, lehenbiziko kalea etzaiola bat ere gustatu, beraiek dira protagonistak, eta beraiek baino beto inork ez digu esango, eta alde horretatik gainera ez da aitzekeri jarri zalea, horixe, baina iruditu zait, Donostiarraren kalea alde bat eta utzita, horiok ikeragarrizko estropada egin duela. Oso estropada ona, hasi eta buka, momenturik apalenean segundutxo bat atzetik joan dira, eta gero sinistu egin dute, konfiantzaz joan dira, eta erakustaldi latza eman dute Xanti Zabaletak prestatutako emakume. Eta begira nola doazen banderaren bila, abesten! Benito Lertxundi konposatu zuen, mirotzen himnoa. Hemen da zelkapena. 10 eta 59 gaurko honetan, marka girorik ez zegoen, Ibon. Marka momentu batean hola berotuta bai, baina gaur marka girorik ez zegoen. Piztuta zetorren, badian, normala den bezala Nade eta Agirre. Amorrazioaren amorrazioz, banak animatuz, usadio zaharrari eutxiz, eta hori izaten da askotan horrena, banaka. Donostiarra 11-ara, 3. Arraun Lagunak eta 4. Tolosaldea. Eta 2 egunetako denbora batuta, hortxe da Oriok 14 segundu orotara Donostiarrari, Arraun Lagunak 27, Tolosaldea 32, gero Hondarribia Ibaika Zumaia eta San Juan, aurrera Xabirandu Ezakai aldetik. Hemen kaira pixkanaka untziak iristen ari dira, Ibaika iritsi da orain San Juan iristen ari da, eta Ibaikako patroiarekin Inge Ugarterekin hitz egingo dugu, bi galdera labur, Inge, estropada ikusi dugu, Hondarribia zuen txandan nagusi, ez dakit ondoriak atera berdien batez ere zuen helburua hemendik aurrera playoffa izango dalako. Nik uste hurrengo asteari begira ondo etorri zegula Hondarribia bezalako ekipo bat ondoan eukitza, baina hurrengo astean ikusiko dugu ze gertatzen den, eta ondorioak ateratzeko denbora beharko dugu. Entzuten ari gara hemen Orioko neskak ospatzen bandera bila, ala ere, zuek irabazi gabe ere ikusi ditugu hemen irudi ederrak, ez? Kontxa bukatzea, parte hartzea, bada garrantzitsua eta hemen besarkadak eta denetarik ikusi dugu. Nik uste nahiz eta egoerak ez duen laguntzen ospatzen edo beti ospatu beharra dagoela, azkenean kontxako estropa batean sartzea beti dalako zoriongarria denontzako, ospatzeko zerbait dela. Bukatu da, Inge, bihartik aurrera lanera. Topera, ekipo gehiene bukatzute gaur, baina guri zorionez beste aste bete gelitzea eta ikusiko duzu gertatzen da hurrengo astean. Eskerrik asko. Zurei. Arki dago bai, playoff hori ere bete-betea, bero-beroa izango dela. Aurten COVID-19aren eraginez, portua, itxita kai aldea dana, beste baldintza batzuk baita ere bandera ematerakoan ere, bandera horre Baia kanpokaldean hortxe ari dira Oriotarrak saria jasotzen, eta kuadrilla osoa ez doa gora. Momentu polita da hori, baina patroia bakarrik alkate jaunaren eskutik, Goia jaunaren eskutik hartu bandera eta argazkia eta astindu jarraian. Zei rifarren Nadetek, Nade eta Agirrerentzat, Oriok, 2. jarraian. Garai batean bezala, badia kanpoan emango dute bandera, niri hori gustatzen zait, baina estropalariak igo ezin, patroiak protagonismo osoa. Ea zenolako posa duten Orioko emakume hauek. Antzia. Ordoa. Antzian, bandera kartel luzea,
Eske ikeinu neskak zutitu eta hor da bandera, hor da eskaitza, hor da poza! Donostiako 13. bandera, Kontxako estropadetan nagusitasuna erakutsi eta gero, Orioko emakumeentzat, 2019an bezalaxe, bigarren urtez jarraian, hor da Orio. Joan zen urtean 21 eta 28ko kronoarekin, aurten 21 eta 59, horrek adirazten du, orotara aurten izandako zailtasun maila, Ibon. Bai, zalantzari gabe, denborak eta azterketa hori garbi ikusten da. Hor, malkoak ikusi ditut batetik, eta bestea baldakizu zerra nahi fijatzen, Mikel. Bandera bilaritzen gara, haizeak ze joera duen ikusteko, eta oraindik ere, egotik jotzen duela oraindik. Aukera dena baliatu behar dira hemen. Bueno, estadistika norberak eraman behar du arraun mundu hontan, eta gaurkoa, 7. da Biki Pineirorentzat. Ara. 7. Bigarren izango Ogatzagirre da. Gabiriarentzat 3. Eta bestentzat joan zen urtean gehienak hortxe ziren eta 2. Baina Olatzagirre Gabiriak 2013an Zumaiarekin irabazi zuen, eta Biki Pineiro bai, rankinean 9 dago Ubina izango da. Andrea Ubina, eta beste galiziar bat Biki Pineiro, gaurkoarekin 7. 2010 Galiziarekin, 11 eta 12 Rias Baixatzeko partedi bezala, bera orduan Meirako arraunlaria zen, 2017 eta 18an San Juanekin, 19 eta 20an Oriorekin. Pentsa, 13 edizio Arraunlari jokatuta. ibiltaria. Eta 13 Biki edizio Pineiro. jokatuta. Bai. Argazkiare bai. Beste izen propio bat. Eta hemen dugu palmaresa. San Juan eta Galizia Rias Baixas 5ekin, Oriok 2, Zumaiak 1. Nioel Miguel beste izen propio bat, azpimarragarria zalantzari gabe Xanti Zabaletarena. Dudari gabe. Talde honi azkeneko pausoak ematen gidatu duen entrenatzailea, eta besteak beste, traineru berriaren aldeko apustuarekin mantendu dena. Hausart beti. Talen igandetik bigarren igandera ere, taldea integratzeko, aukerak ematen, eraikitzen. Eta ligan ere, joan zen urtean San Juandarrekin lanean ibilitakoak eta ere, erakarri ditu, jarri ditu goian. Aurrera Saragandara, Orioko txapeldunekin. Bai, Xanti Zabaleta aipatu du Ibon Gazainazpek eta hementxe nago berarekin, bueno, zoriona. Bai, pozik zoratzen, ez? Katedralean indeu estropa itzela, eta oso gozatuta gaztietxea, bandera lortuta, urtia zaila oso izan da, bai koronavirus dela eta hoiodanak, eta hoiodanak atzea utzita, lormen hau lortzia oso handia da guretzako. Lormen handia eta bigarren ez errezkan, hori ere ez da, erraza ez da. Bai, bueno, tokatu zaigu kuadrilla mantendu dula lehen urtetik honea, eta, bueno, aprobetxatu dugu lan hori inda zeola erretikan, eta, bueno, baliatu dugu gaur hemen demostratzeko arraunen badakigula. 2,22 segundoko errentarekin uretaratu zarete. Bazen errenta, baina ez txoratzeko modukoa. Ez dakit nola igaro duzuen astea, Xanti? Astia oso luzia izan da, ez? Zuk esan duzun bezala, 2 segundo ez da errenta, eta itxasuan ere alek eta gutxio, ez da, olatu dauden bitarten, eta zaretana. Baina, bueno, busoa jantzita egon gazte guztian, neska exigentzia ondila mandi joet, igual eren askatuko zian nirekin, baina pentsatzen merezi izan du la pena. Liga, Kontxa, zer esango zenieke, neska hauei? Momentu hau gozatzeko oso gutxitan bizitzea lata. Eskerrik asko eta gozatu, zorionak, Xanti. Zuei. Xanti Zabaleta, goin mailako entrenatzailea eta gainera prestatzaile jatorra, giroa ongi kudeatzen duen hoietarikoa. Bueno, Ibon, bagoaz dida batean iragarkietara eta berehala gizonezkoen lehiari eskainiko diogu arreta osoa. Erne, 125. edizioa orain jarraian erabakiko da eta. Berehala
Egunon berriz Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Emakumeen lehian Oriok irabazi du. Donostiako bandera 13. edizioa. Gizonezkoentzat 125. dugu. Eta jaun Andreok kontsolazio txandari begira ikusmina, baina esan beharrik ez, arreta osoa gero izango dugula bai orezko txanda jarraitzeko. Errenta momentuz Hondarribiak 7 eta 82koa baitu. Bueno, kale sosketak ekarritakoa, albiste lehenengoz. Kontsolazio txanda lehen kaletik Zarautz, bigarrenetik Kabo, hirugarrenetik Donostiarra, laugarrenetik Bermeo Urdaibai. Hor dira, zarauztarrak, hauek ere playoffari begira dudarik gabe. Hortxe sosketa, aurten teknikarien esku, testigantza lana hortxe ordezkari guztiek egin dute, baina virus madarikatuak sortutako egoera honek neurriak hartzera behartu ditu, eta neurri zorrotzak gainera, osasun arriskuak ekiditeko antolaketako partaide guztiei. Eta gero, orezko txandari begira, Hondarribia lehen kaletik, Zierbena bigarrenetik, Hori hirugarrenetik, Santurtzi laugarren kaletik. Eta jakina, bolatxoek emandakoa, albiste iturri izaten da, 8 herritako bilera amaitu bezain askar, ez da, Ibon? Beti izaten da, batetik albiste iturri eta niretzat bandera eta estropadak irabazteko aitzakia baino arrazoi eta galtzeko ere bai. Maialen arrazolak nahiko esan digu, ni zalantza pixka paneukan, lehenbiziko kale hortatik nola joaten ote zen. Berak esan digu oso gaizki kalea, benetan dela txarra, bere ustez. Bueno, Kontxako handiak hemen ditugu Jose Luis Kortak 16 garaipen, hoietatikan 8 arraunlari bezala, eta gero prestatzaile eta patruilan eta besteak. Batista Olidenek 13, denak arraunlari bezala. Antonio Olidenek 11, Inazio Zarazuak jarraian baita ere 11, Juan Lizarralde Altxerrik 10, eta Aita Manuelek, Manuel Arrillaga Pasaitarrarentzat 10 baita ere, zenbaki handiak, baina bederatzekin Andrea Ubina Galiziarra dugu lehen emakumea, eta emakumeekin egindako lanak borobildu du baita ere Joan Mari Etxaberen jarduna, Etxabik 5 ditu lortutakoak arraunlari bezala, eta besteak prestatzaile lanetan. Eta gogoratu, palmarezean goian, Orio 32 garaipen, San Pedrok 15, Donostiak 14, Hondarribiak 13, San Juan darren artean esango dugu, Orotara 10, eta estropada eremuko marka egun bakarrera, jardunaldi bakar batera 18 eta 50, eta azken urtetako garaipenak hor dituzue. Kaiku Hondarribia, Urdaibai, 3 jarraian, 14, 15, 16, Oriok 17, gero 18 eta 19 Hondarribiak, eta Hondarribiak ere Ibon, 3. lortu nahi du jarraian. Bueno, ez dauka gaizki bideratua, lehenbiziko igandetik 8 segundo eskaseko errenta badu, eta bueno, ikusiko dugu. Lehenbiziko kaletik joango da, eta Zierbena ondoan izango du. Hemen lehen jardunaldiko momentu garrantzitsuena, bueltako luzean, Hondarribia eta Zierbena eta Hondarribia burrukan, Hondarribiak bere kalea babestu, Zierbenak ababorrera joateko agindua jaso zuen epailearen aldetik, eta hori aprobetxatu zuen Hondarribia, golatu eder batzuk hartu, errentatxoa lortu eta hori kudeatuz helmugara ia 8 segundo, 7 eta 82. Ez dira txarrak, Gaztainazpi jauna. Ez da gutxia hori gero, eta irudi hauek ikusten nahikoa gertu ibili ziren, Mikel. Hor zen bat, hor 3 metro ez dira, hor arraun bat ez da kabituko. Kontrolpean, nik uste kontrolpean eramantzutela egoera, baina epailearen erabakia uste dut ez duela inortxok ere zalantzan jarriko. Ez du inor jarri aste osoan zen, nire ustez. Kakoa izan zen, 2 minutu horietan paorrari ere entzun genion, 2 minutu horietan norabidea galdu, eta hor martxa egin zuen, eta egiari zorri iruditzen gero badia barruan, esprina eta lan amaiera paregabea egintzula Amagodalupeko. Bueno, Santurtzi, lehen txandako garaile, Orotara 19 segundora geratu zen, eta Oriok lehen luzean dena eman, eta ia agortu egin ziren, Salsamendiren gizonak eta bueltakoan lanak, hauek Hondarribiaren gandik kontuak hartuta, 23 segunduko galera izan zuten Ibon. Bai, eta lehen unanuek esan dio Xabi Anduezari, horre, okerrik ez baldin bada, gauza arrarorik ez baldin bada, bandera bi horien arteko kontua dela, eta, lehenbiziko txanda honek beste balio du, jokoan asko dagolako, eta bestetik, kaleak eta korronteak eta izearen eta joera ikusteko ere oso baliagarria suertatzen da. Aurkezpenekin hasi beharra dago, eta lehen kaletik Zarautz,
Zarautzek Galdos errekuperatu du, eta beste aldetikan Joanes Elizondo ere bai, beste bandatik Gari Urangare barruan da, argi dago, maten du test bat edo, landu nahi duela gaurko honetan Gari Urangak playoffari begira. Hala ematen du, pasaden igandeko gaur 8ko eskifaiarekin alderatuta, lau aldaketa Baborrean bat, Inigo Galdos sartu da. Eta Jon Jauregi lehorrean geratu da. Xabier Ormazabal, laugarren tosta estriborretik, 5. gora pasadu, Ekaitz Portularrume beraz lehorrean, eta 5. tosta estriborrean Gurrutxarri sartu da, Gari Uranga prestatzailea 4. eta Joanes Elizondo 2. Gaur ere, Eki Larramendi hanketik. Aldaketak egin egin duen taldea, Zarautz. Hemen albistea, Trinanez patroilanetan Cabo da Cruzi dagokionez, eta espaldan ere, mugimendu batzuk bai, Pedro Uzo, eta hor dago albistea, baina nik uste dut hemen sari bat badagoela, ez? Patroi gaztea lanean jarrita, hor mezu bat luzatu nahi du Beni Silva. Etorkizunerako dei bat nolabait ere, hor segida dela, esan da bezala Mikel, Ermo lehorrean, eta arraun luze hartuta gaur, Manuel Trinanez eta Babor espaldan beste aldaketa, Praiz Pedro Uzo, lanerako, arraunerako, Daniel Abuin, gaur lehorrean, gaur atxeden. 3. kaletik Donostiarra izango dugu lanean, nahi baino urrutiago ibili ziren 31 segunduko atzerapenarekin lehi jardunaldian, sailkapen nagusiari begira, baina Urdaibai, Bermeo Urdaibai oso hurbil, eta bi hauen arteko burruka ikaragarri izango da, aurreko asteko eskifaiarekin, Ibon? Jauna, Baborra pixka bat esperotakoa, estriborran egin zituen aldaketak, Iñaki Urtubia Itziartarra 5. tostan, Iñaki Harri eta 3. Iraditarrak lehorrean, eta pasaden asteko apustuari Igor Makazagak eutsi egiten dio 2. jardunaldian. Bueno, eta Bermeori dagokionez, Bo Bizkaia traineruan elortegi prestatzaileak Jimeno mantendu du, patroi lanetarako, baina mugimendu batzuk bai, eta besteak beste, frantzez jardungo da, hor Ababorreko bandan, eta gero mugimenduak ere bai, aurrekaldean Arostegi, normalean istriborretik aritzen dena Ababorretik, eta Brankari lanetan Goikotxea Lekitxarra. Jauna, nire kontutan ere, Mikel, zuk aipatu dituzun bi aldaketa horiek, alegia, Igor Frantzez 3. tosta Baborrean sartu da, Jon Urreiztik Eteriarra lehorrean, eta beste aldaketa, Gorka Arostegi, normalean estriborretik aritzen den mutila Babor espaldan, Iñaki Goikoetxea Lekitxarra eta bero aurrekalari beharretan, eta Jon Untzaga beraz lehorrean geratu da. Argi dago, hemen helburua zein izango den. Batetik txanda irabaztea, eta gero ikusi ze gertatzen den horrezko txandan. Normalean horrezko txandan 3. da 4. geratzen direna, batipa 4. sufritzen baldin badoa, etxipena jota edo sufritzeko eguna izaten da, ez? Gehienetan ala izaten da, Tartea, olako egunetan eta kontxan diferentzia handiak izaten baitira. Eta hor, agian, zor daiteke aukeratxo bat, goruntze egiteko, ez da? Sarietan ere koska handia dago, garaileak 25.000, 2. 15.000 eta 500. 3. 12, 4. 9, 5. 7, 6, baina dirua baino gehiago ospea da, ez da? Non mukatu duzuzu kontxa zemagarren eta horrek arraularia bete egiten du, eta hori helburu bada. Eta palmareserako. Kasu askotan bizitza osoko erronka ez da bakarrik irabaztea. Irabazi kuadrilla bakarrak irabazten du. Bestentzat postuak ere balioa badu handia gainera. Traineru hauetako bakoitzaren atzean herri badago, arraun elkarte badago, tradizio badago, historia badago, eta hori trainerura igotzen den bakoitzean hori defendatu behar da. Eta hemen, Xanti Zabaleta katedrala aipatu du, hemen hori defendatu beharra da, nola ez. Haizeak gora ez du egin, Mikel, esango nuke hemen. Barruko baliza hauetan, zerbait moteldu egin dela, kanpoan bai. Eta normalean horrela motelaldia denean, gero egiten du ekarrialdia. Aurten ordu bete lehenagoaz eta horrek dudari gabe, badu baita ere bere eragina. Hor dira Zarauztarrak, lehen kaletik arituko dira gogoratu, 2. Kaboko Gorriak, 3. etxeko trainerua Donostiarra, 4. kaletik Bermeo Urdaibai. Eta Zarautzen debutariak eta kontxa lehenbiziko aldiz jokatzen duten asko, benetan niri poza ematen dituztea, gazte jendeak hau bizitzen. Askatu egin du Jimenok. Bai, Jimenok utzi egin du. Momentuz, gora beratxoren bat, edo arazoren bat, edo zerbait antzeman dute. Ea ba.
Hor dira Zarauztarrak, eta handa baita ere Urdaibai. Estatxa hartu gabe, presari gabe, eta atzerapen txiki bat ematen du izango dugula. Bada gora beraren bat. Eta berehala jakingo dugu zehazki zein den egoera. Bien bitartean gogoratu ingo ditugu lehen jardunaldian izandako denborak 19 eta 57 Hondarribiarena, Zierbenak 19 eta 55, orduzu zerrenda, 7 gehiago. Jarraian Santurtzi 19 eta hori 23 eta txanda honetakoak Urdaibai 29, Donostiarra 31, Kabo 51 eta Zarautz 1 eta 10. Ibonek badu albisteren bat. Bueno, Zarauzko ordezkariak argitu digu, babor espaldan doan mutilak Inigo Galdosek, beroketan mina hartu duela, horrontziren batekin edo olatuekin eta bar minak, pasaden astetik lauez, gaizki izan dugu Mikel, 6 aldaketa egin dituzte, ezin beste aldaketarik egin, eta orduan, mina hartuta jokatu behar omen du, hor babor espaldan ikusten dugu, 6. tosta baborrean, hor eskumuturreko bat araman mutila, zuri omen dago, baina ezinik, eta ez omen diote uzten, Zarauzko elkarteari, mutila aldatzen ez omen diote uzten. Orain arte dakiguna bintzat. Nire kontutan, 4 aldaketa. 6 izan dugu. Ordoaz ba. Ez zabalantegi ederra, Kontxako bandera jokatzea, herriko mina gatuta. Galdosek estropada pare bat utzi ditu, mina hartuta, bera gainera sendagilea da, eta gogoan dute Galizian, Boiroko estropadan, berarekin berriketan, nola alegin egin zuen, da korrika eta nahi bai, baina ezin ez da, nahi bezala prestatu eta lehorrean, da hitz pare bat hankaian egin ditun berarekin. Ea ba, hasi da estropada, eta aurretik Kaboko entzateren lehen jardunaldia etzen izan hain ona, hain borobila, gora berak izan ziren, eta hala ere, gaur saiatuko dira duten maila hori azaltzen, Galiziako txapelduna baitira. Eta ordezkari bakarra gainera hemen, gizonen lehian, eta emakumen lehian ere bai, emakumen lehian danak Gipuzkoarrak izan dira, Kantabriarrak ere falta dira, bada ausarketa egiteko, hemen gaur burrukan, 4 Gipuzkoar, 3 Bizkaitar eta Galiziako 11 bat, eta Kantabriak traineru bat zelkatu ez duela, badira 8 urte. Errez esaten da, 8 urte. Azalpen bat eman eruke, Mikel. Guri emandako zerrendetan 4 dira, berriro begiratu ditu, aldaketak, 6 izan digu. Hor iruditzen zait, orain puntara gota jodio antolakuntzari, zerro betzeko eta ere badagoela. Interneten jarri eskifaiak, Euskolabel ligan egiten den bezala, eta azken orduko aldaketak, hortxe, guk geure tramankuluekin jarraitzeko aukera izateko, ez? Beno, Zarautzek eutxe egiten dio momentuz, hemen badia barruan. Segundo bateko tartean dira, 2 minutuko lana, hor dira Donostiarrak. Gaur ere oso ongi atera Donostiarra. Urte osoan zehar hori ari erakusten. Horren lehenbiziko kaletik, Zarautzen nola sufritzen duen, itxasoaren enbata hori, esango dugu. Lehen kaletik Zarautz, 2. kaletik Bermeo, eta biak segundu pare bateko galerarekin ditu. Ura gora dator, eta normalena izaten da, ura gora datorren bezala, olatuak ere, altura berarekin baino gutxiago markatzea. Lehen goizaldean etorri garenean hemen, 8:30 inguru horretan, begira, hor zikinunean, nabarmen. Zarautz boteka. Donostiarra eta Kabo aurrean kokatu dira. Ondoko itxasoaren zuritasunak. Gero libratuko dira eta iruditzen zait gaur ere, hobeto esan da, kanporantz olatuak hartzeko, zera aproposa dela. Eguna aproposa. Eta pasaden urteko bandera, neurri handi batean, kanporan hartutako olatu batek erabaki zuen. Kabo eusten, Donostiarra langile, ondo. Begira Donostiarra nondi dabilen, etxeko ontzikoak. Araudia jarraituz, baina alde neurrian mugitu dira. Donostiarrak bere kaleari eutsi egiten dio, bere kaletik Bermeo atera da.
beste kontu bat ere bai, Mikel. Horten lehor, Azkoitiako kuadrille batean ikeragarrizko liskarra ea kanporazko luzean, treniru batek bere kalea utzi dezakeen. Eta erantzuna da, baiet, lehorrean ere jende asko ikustu gaitu, eta bai, beti ere kalearen jabeari enbarazurik egiten ez pasai. Hori da erantzuna. Ez dago araudi bat brankaz jarruteko eta beste bat poparian etortzeko. Araudia bakarra da. Hori. Donostiarra Kabori 2, Urdaibai 3, Zarautz 6. Taune hau aprobetxatuko dugu Rafael Agirre Frankosena gogoratzeko. Aurten joan zitzaigun eta bera 33 urtez antolakuntzako gizon garrantzitsua izan da, turismo ekintzetxetik eta Carmengo Amaren egunean joan zen bera. Donostiako turismo teknikari bai, baina idazle bai eta ere, eta oso oparoa, besteak beste, oso arraunzalea zenez, Kontxako historiari bultzada handia eman zion, bere ikerketekin eta bere lanekin, ezta? Tato mordo bat eta bitxikeri bat ere kontatu behar dugu. Ja, nahiko veteranoa zela ere, Pasaiatik Donostiara bateltxoan, bakarrik etortzea oso gustokoa zuen. Hemen eritzen badia barruan maritzen Agirre Franko. Bagoian bego eta gure bezarkada hemendik familia arteko guztiei. Donostiarra Kabori 3, Urdaibai ere 3 eta Zarautz 8. 37 pala pasatxoan oraindik Donostiarra kanporantz. Begira Zarautz nora etorri den, Mikel. Begira Zarautz nora etorri den eta ez zait iruditzen hori kasualitatea denik, iruditzait. Eta esan egingo dut, propio olatuaren bila. Ikusita pasaden urtean hemen zer gertatu zen. Hondarribia zederki egin zuen maniobra hori, zein ondo sukutu zuen. Pasaden astean Santurtzik ere bai, Neurri batean horren bila joan zire. Pasaden astean Santurtzik ere bai, orain. Pasaden urtean 2019an hori egin zuenean ura beraz etorren, gaur 8 ere bai, gaur urak gora dator. Hor galdoz espaldan, peno? Oraindik ongi entregatuz eta ongi bukatuz ikusten da mutila. Donostiarraren tartea bikaina da, Urdaibai 4. Kabo oso indartsu hasieran, baina ematen du hor puntetatik aurrera ibon, gauzak aldatu egin direla Galiziarrentzat. Hala, ematen du. Eta Zarautz, momentuz, estropadaren laurdena beteta, duinetik, ara. Uberan, torri alda. Uberan jarri zaio. Uberan jarri zaio. Begira. Hau da titarea, Jimeno, Ikaragarria. Nola joan zaion, Ubera. Zergatik hor Uberan ederki joaten delako, baina Kontxan kanporantz, ez dakit sekula ikusi duten duen mugimendua. Bai. Jotzeko arriskoa ere, iruditu zaitu oso gertu zeuduela gainera, Bueno, 5 segundo hor daude. Donostiarra eta Urdaibairen artean. Eta Kabok orain azken 300 metro hauetan segundu desiente galdu. Iruditzen zait, lehen, oraindik ere, olatu galantak etortzen dira, baina berriro esango dut, duela ordu bete eta geixiago markatzen zule itxaso. Bueno, hemen Anteia Buiak markatzen diguna, 1,8koa da. Gero seriak ere izaten dira. Periodoa orain 10,9an dago. Eta haizea ekialdetik gehiago 10 kilometro orduko. Abiadura horixe markatzen digu hemen anemometro. Hor Zarauztarra karro gaztea patrontzan dela. Beste itxura bat ematen, pasaden igandearekin alderatuta. Ikuste helburu ezberdina markatu zituela Kari Blanka antolatzaileak, berare kanpoan izan genuen aurreko igandean. Eta gaur beste helburu batzukin, kontuan hartuz datorren asteburuan zer izango duten jokoan. Eta zein garesti eta gordina izango den aurten Eskola Beligarako play-offa. Beti dago gorra, baina aurten Tiran eta Meira, Galiziarra Zorrotz, haiek ere ikusten izango dira, dudarik gabe. Hor Urdaibai ikusi dugu 36 paladan eta palka txiki hartuta tapakiri gabe. Biziago, tarte derra, ari da zabaltzen Donostiarra. Oso bizi doa, oso ongi doa kanpora. 7 segundoko errenta. Donostiarra, horretu dira. Igo Poliazo. Hanka egin dio. Bai. Donostiak Urdaibairi hanka egin dio. Bi traineru. Eta beti dioguna, ez du nahi izateko arriskoak hartuta. Gero kale bat ez du izango bultatzeko.
Horrela, nahi duen kalea hartzeko eskubidea momentuz irabazia dauka, Ziabogan asmatzen badu behintzen. Eta gaurko egunean oso garrantzitsua da, beti da garrantzitsua. Gainera, olatu bat gehiago, gutxienez. Arlete, urtubia da. Tanketik, hau ere, egitatezko bikotea, Alberdi eta Izagirre eta Alberdi. Hor goaz ba! Horrekua ontzian. Oso bizia Luis Carrilsenaren omenez. Oita emezortzi paladan. Eta ematen du orain kabo, luze honen azken metrotan, pixkat piztu edo, eta zarautzatzean utzi eta Urdaibai hurbilago duela, ez? Metro kalera ere izango du, Zarautzek lehen zero kalean sartuta ikusi dugu. Orain balizaren bila joan behar. Urrutiago, orain urrutiago. Bai, oita emeretzi paladan, hauek. Zuak eta garrak hartuta. Ea ba, Ziaboga. Joritz Prest. Ez dakit propio utzi ote dion, pasa ditzen pixka bat, Ez dakit Joritzek propio utzi ote duen. Hermio beira ere bai. Bueno, 9:26 Donostiarrarentzat, Urdaibaik 9:41, Kabok 9:44. Mikel lautik laurak pasa egin dira, eta banderak ikusita haizea izango da, segurazki. Inork ez du Ziaboga estutik ez du hartu. Zarautzek 9:50, maniobra ostean Donostiarrak Urdaibairi 5. Ziabogan bezala. Ea ba, poparian orain ze gertatzen den. Ba, Urdaibaik oso ongi ekin dio bigarren luze honi, Eta Bermeoko Baborra eta goeneko hortxeko, ara, olatua. Donostiak olatua. Bai, bultzada, Argi eta garbi. Bermeok ere heldu dio, GPS-ean Laura da. Olatu bat aurretik ordea zera. Hori da, lehen luzean irabazitakoa. Urdaibaik ikuste duen olatua, orain Donostiarrari etorreko zaio. Urbiltzen ari da, Bermeoko koarela. Niri etortzeko gaur 3. eta 4. kaleak gustatzen zaizkit. Eta batez ere, Mabi, Amairu, 14. minututik aurrera iruditzen zait, hor garbiago montatzen duela eta olatuak. Baga handia da bilo hor. Hemen Donostiarrak Arkaiz Diazen agindutara. Harri kodek nola esan duen. Olatu luzea lanerako. Ziaboga aldizkari historikoare gogoratu behar du, aurten kirikori eskenitakoa, Francisco Zubiaurre, Getariati Donostiara etorritakoa, 5. garaipena lortu zuen, noiz, orain dela 100 urte. Ibon, nola doa Urdaibai? Bai, pasaden astean hori berdina gertatu ditzaion, nik ez dakitena mugimendu hauek propio egiten diren, edo itxasoak tiratzen duen. Lehorretik esaten badizute 2 segundu, 3 segundura zoazela, aurrera. Bai, baina martxa honetan... Izango duzu denbora gero zuzentzeko. Martxa honetan ondarretara joango litzake eta uneren batean zuzendu egin beharko du eta olatuaren norabidea aldatu egin beharko du. Zer gertatzen da? Ikusten du, orain datorren bezala, gainera izaiola etortzen. Eta gerokoak. Estrategiatik ere, asko du kirolonek, arraunlariak bai, eman da eman, irizarrak bezalaxe, baina patroiek eta entrenatzaileek erabaki komprometituak hartu behar dituzte. Kontxan luze bakoitzak, bai, 2718 metro ditu. Hori mundua da, mundua. Batez ere, atzetik zatu zenean. Bizi Donostiarra. Bueno, tartea hor igo da, biraino jetxi da, eta orain 3-4 berriz. Kabok ez du asko galdu luze honetan, Ziabogan 8 zen orain 9:10, Zarautza 14 zen orain 17. Hemendik pare bat minutura, hor bada, hor ondoak sakonera gutxiago du. Pantxa, harria dagoen leku horretan, olatu handia denean eta neguko itxasoaldi horietan lertu ere egiten du. Hor, 3. eta 4. kale inguru horretan dago, nahi baldin bada urmeagoa, hor hobeto montatzen du, nire ustez olatu. Lehenbiziko kalean eta bai. Urdaibai poparian tarteka ederki ari da gozatzen. Begira, GPS-ean, diferentzia nola doan murrizten eta murrizten.
Hogeita emezortzi pala eskasean, 37 erdi, 38 Donostiarra. Uste du Jimeno Rubizian eta posi datorrela. Bermeotarren patroia. Castroko semea bera. 37 pala terdian, Urdaibai. Nik uste poparian itxuroso ari direla lau ontziak, Donostiarra behar bada, brankaz lortutako errenta hori kudeatu ezinik eta agortu egintzaio. Hortxe du Urdaibai. Ea orain Urdaibai zer bilatzen duen, Uartearen gain gainera etorriko da. Urdaibai nik, espeto osoarekin izan da, arrauketa sentatua goxea bezala ikusten da. Horrein ditu Donostiarra bukatzen ari. Bai. Donostiarra ari da lanea. Eta Kabo ere bai. Kabo ziabogan sortzira zen da orain ere bai. Ibili datzerago. Bai. Eta Zarautzek luze honetan 3 segundu bakarrik galdu ditu. Luze erdi honetan. Gira, non datorren Bermeo. Katamaranak ikeragarri engainatzen digu zeta arte dagoen, biontzi hauen artean. Oraindik 5. kalean izango da. Burruka izango dugu hemen, bi hauen artean, Donostiarra eta Urdaibai. Gogoratu aurrekoan, bermeotarrek segundu bat eta 30 gutxiago erabili zituztela. Lehen jardunaldi. Berriro hartu dio aurrea Donostiarrak. Hor, segundo bat, 2 segundo bakarra izanagatik. Barrutik, treniru barrutik, ikeragarri antzematen. Hor ikusten dugun butia hori da, emakumeen estropadako baliza gartzen den lekua. Eta han... Hor, Arkaitzorren parea, hori. Hortxe da. Igeldo harria bat bada, hor herrikiroletan eta altxatzen dena, Trindade plazan, hor ere bada beste bat. Gure saioa bukatzen denean eskainiko du, Igeldoko harriari buruzko emanaldiaren zati eder bat. Donostia iruditzen zait gauza oso zail bat egiten ari. Aurre hartu, estropada jarri zaio nola baitere alde, eta orain eutxe egiten du. Eta orain nabarmen zikina, begira nola sartu zaio, zikina. Hor, punta pareetako zikina, orain txari gara ikusten, baborretik ari zaio sartzen. Ze burruka derra dagoen Donostiarra eta Bermeo Urdaibairen artean. Erne Kaborekin, Zeira hurbildu da, Erne Kaborekin. Oantxe, Donostiarrak olatu hartzeko zorian ikusi ditut, Zeira, bai postera ere. Bai, hor dator atzetik aurrera. Zarautz atzetik hogeira, beste maila bateko kuarrela baita Zarautz. Zarauztarrentzat garaipena hemen 8 honenen artean sartzea izan zen. Hor dira biak atzetik. Gaur 8 Urdaibaik, Zarautzi 40 atera zizkin, 39 Donostian. Hor zikina, nabarmen zikina ikusten da hor. Donostiarrak 2 segundu, Bermeotarrei. Hor datoz, elkarri mokoka. Baina utxe egiten dio Donostiarra. Bai. Mikel, berriro esango du, zeinen garbi ikusten den, batetik kanpoan itxaso nola dagoen, eta hemen, hor, ura irakiten, askotan itatzen dugu, esan postura hori, antzeman egiten da, goitik ere bai. Bueno, kanpokaldeko lana borobiltzen ari dira, uarte parera sartzen ari dira ora. Kabo dator, bigarren kaletu bezala, bere kaleari eutxiz. Zerbaiten bilatanak, Zarautzek ere ies egin du, erdikaldera joan da, eta segurenik beste aldetik bukatuko du, hor erdira behintzat garbi, lehen kalea utzita. Orain dauden lekuan, laugarren kaleak bultzea izo gehiago izan dezake olatuen. Begira Bermeo, Bermeo Donostiarraren parera etorri da. Uartearen gain gainean. Hor gehiago, Urdaibai datorren lekutik, gehiago bultzatzen du olatuak Donostiarra datorren lekutik. Arriskoa izaten da zikina. Zikina libratu ezkero, zenbat eta uarte alderago hobeto. Kabo bostera. Tematia dira, Galiziar hauek. Zentzu honean, noski. Langileak, oso langileak. Urtetako kontua da hori. Bai. Hori ADN-ean sartua dute, jaiotzaz dakarte hori. Urdaibai lehenengo aldiz estropadaren buruan kontsolazio txandan gara. Donostiako banderaren 125. edizioa dau. Hor dira, Kaboko gorriak. Debut ona trenean eze. Urruti 25.
Entrenatzaileak olako estropada garrantzitsu batean bere aldeko apustu egiten duenean, zerbait ikusiko zuen? Bai. Beno, hor tarte oso gutxi da, Tarte oso gutxi da. Azkeneko irudian, epailaren ontziare hortxe da, Laugarren kalean ziren, azkeneko ikusi dugunean, GPS-a, argi, hor ez daude, hor 3 metro daude. Zan behar bano, bere kalean izango da. Bizkorrago doa, Urdaibai, bizkorrago. Baina 5. kaletik gote dator edo 4. Urdaibai. Biak 5. kaletik. Biak 5. sartuta. Biak kalez kanpo. Ta Kabo ere begira. Kabo 4. joan da. 3 txandetatik 3tan joera berdina. 12 patroie. Lehenengo aldiz Urdaibaik traineru bat sartu dio Donostiarrari. Kabo estropa da, duina egiten ari daga. Atzetik Zarautz. Donostiarrak orain momentu txarra du, Bermeotarrek 4 segundu. Begira, orain Bermeo airean, 40 palan Bermeo. Eta hauek ere bai, jota hauzi dagoeneko lertzera Donostia. Bermeo gainera zaldi ederra ditu, horrontzi barruan, 5 segundo. Baia barruan Bermeotarrak indartsuago. 6 doa tartea. Begira, Alden neurrian, bukaera mantenduz, toletetik atzera, paretik atzera igoera. Garbi, Urdaibai. 5 segundu atzetik zen, Donostiaren atzetik. 5 segundo eta orain buelta eman. Bai Urdaibai, 19 eta 52. Kontsolazio txandan bigarren, Donostiarra, bai Donostiarra. Hor da Kabo, bai Kabo. Eta Zarautze. Azken 100 metrotan baita ere. Hau ikusita, bigarren kalea, Zierbenarena, hobea iruditzen zait, Hondarribiarena baina. Nabarmen, etortzeko. 31 eskutik izango baitu. Kontrolpean eramango du. Eta nahi duenean hanka. Aurrekoan kontrakoa gertatu zen. Bai Zarautz. 32 segundoko atzerapenarekin. Behin-behineko demorak. Bermeo Urdaibai, 19 eta 52. Donostiarra bigarren, 19 eta 58. 3. Kabo, 20-0-0, 4. Zarautz kontsolazio txandan, 20 eta 25 iragarkientzat tarte bat, eta jarraian ohoresko txandan lehen kaletik, Hondarribia, bigarrenetik Zierbena, 3. Orio, 4. Santurtzi. Agurterdi jaun Andreok, Donostian gara, Kontxan, orantxe bere alaziko da. Txanda erabaki horra, ohoresko txanda Donostiak 125. banderaren jabea ezagutzeko. Aurreko txandan, Bermeo azkarrena, 2. Donostiarra, 3. Kabo, 4. Zarautz, goazen Bermeotarrekin Sara Gandara lankidearen eskutik. Aurrera! Iker Jimeno patroia daukat hemen. Bueno, Iker, qué remontada, ¿no? Bueno, sí, como te estaba hablando, primer largo, pues bueno, han salido muy rápidos para afuera todas las calles. De hecho, se han echado hacia estribor. Y bueno, yo intentaba ahí aprovechar un poco la calle, que hemos tenido ahí como un conflicto con Donostiarra. Han llegado a estar hasta 7 segundos por delante, perdón. Y bueno, sabíamos que de popa nos iba a funcionar, pero teníamos que hacer las cosas muy bien. Se han echado ellos hacia la 1 y le estaba viendo la jugada. Me estaban mandando los remeros a que pondría más popa hacia la isla, pero le estaba viendo la jugada que luego en la isla se iba a echar contra mí y así ha sido. Yo creo que hemos decidido ahí que no le hemos dejado la calle y de tú a tú al final la ola misma que hemos cogido la hemos aprovechado y hemos seguido y bueno, han llegado hasta casi 6 segundos. Bien, sufrido, pero bien, psicológicamente nos hemos satisfechos, hemos salido satisfechos. Pues Iker, muchísimas gracias por tus explicaciones, por subirte. A disfrutar, gracias. Muchas gracias a todos, un saludo y hasta el año que viene. Posi doa, bueno, datorren astean Bermeon izango gara. Hor, larumateko estropadarekin. Pues, aurkezpena Ibon, dida batean, hemen Hondarribia. Hondarribia zaleek dagoeneko buruz dakiten kuadrilla ondo da aldaketarik bilena, ez dago Amalaukoa. aldatzeko modurik. Zarauzko bandera irabazi zuena Arrezkero Orbañanosek ikutu ez duena. Bueno, bigarren Zierbena, bigarren kaleti, Zunzonigik,
bai, aldaketa bat, Deaz, sartu du. Arraunlari bat aldatu du, 5. tostan Jaime Deaz, Mario Hernando jokatu zuen pasaden astean tosta horretan aldaketa hori eta beste bat, Sergio Montenegrok eta Carlos Palazuelok tostak trukatu dituzte, gaur Montenegro hanketik, Mazta tostan Palazuelos. Bueno, eta Orion ere badira mugimendu batzuk, Lizarralde Gaztea eta hortxe barrura. Bi altxerritar gaur treneruan, gaur debutari kontxan Jon Lizarralde, Martxel Aldai, Aiarra lehorrean, eta beste aldaketa, beste Aiar bat, Xabi Arregi, espaldatik, Ortei lehorrean. Hasi da leia! Hasi da Jaun Andreok horrezko txanda! Argi ba. Ea ba! Alea jakta ez, edo nola zantzuen arg. Hondarribia, lehen kaletik Branka aurretik sartuta. GPSa segundutxo markatzen du. Parean orain, Hondarribia eta Zierbena. Eta uartera arte hauek estropada antxe bertan bukatuko balitz bezala. Eta ze estrategia ezberdinak, argi dago Santurtzik bere kartutxoak erretzeko hasiratik hautsi behar duela, adibidez. Eta Santurtzik bezala Oriok ere itxaropena noski izango du zerbait ona egiteko, eta hauek galtzeko ezer espai posturen bat bai, baina nolabait kirolariak gora begira egiten du lana, Ibon? Alde horretatik presio hori gabe, Santurtzi ikusi dugu, Santurtzin aldaketarik ez pasaden azteko eskifaia. Miguel eta estrategia ipatu duzu, eta gomatu empatista olien aldiari, galdetutako zein da sekretua. Sekretua txiok, eman eta jo, eta zenbait garaitan ere, gero bai izango da, baina hemen orain, eman, eta egur batean atera. Ez dago besterik orain. Zierbena, Hondarribi Zierbena, baina Santurtzi eta Orio ez daude zer oparitzeko, naiz eta urruti diren zelkapenean lehen jardunaldiaren ostean Santurtzi 19 Orio 23. Hondarribiaren errenta bikaina lehen aztekoa. Begira Zierbenak orain Branka aurretik sartu du. Eta Zierbenak dagoeneko arraunketa sentatu du, 37 pala pasatxoan, Hondarribia biziago da oraindik badian, Ea orain zikingunea. Lehenbiziko puntu kritikoa hausi izango dugu. Hondarribiak hor, burua hotz mantendu behar du, Ibon. Momentuz bere kaleari eutxiz. Pasaden astean lehenbiziko kaletik soterak egin zuen esate baterako. Horein, Begira, zeitxura duen helikopteroak eskaintzen digun ikuspegi honetan itxasoak. 2 minutu txar orain, Hondarribiaren. Txar, baldintzei dagoki. Ontzi bat Zierbenak eta Hondarribiak Orio eta Santurtzi. 36 paladan Zierbena. Hondarribia... Bai, 36 tramo de corriente esan du Borja. Kantabriarrak, Borja Gómez. Patroien arteko lehia ere bai, zorrotz beti. Bakoitza bere kaletik, Zierbena bere kalearen estriborreko alderdian. Babesten. Ontzi bat garbi. Zati zikina. Bai, jauna. Hondarribiak bilatzen duen 0 kalea, lehen Zarautzek egin duen bezala, eta pasaden urtean, 2019an egin zuen bezala. Ematen du, estribor aldera jo duela, ez? Goiti ikusita bai? Santurtzi eta Orio, uste baino, azkarrago, 3. minutuan, traineru bateko galerarekin. Ez zait harritzeko eruditzen. Ez zait harritzeko eruditzen. Batetik azkeneko bizpairu astetan erakutsi dute koska bat edo bi gainetik dela, iruditan dauzkagun bi traineruek, eta bezitik jokoan dagoenak. Minutu terdian zikina libratu, eta ontziak gehiago nabigatuko dute. Hondarribia ederki kokatu da, kanpoko lanari begira, Ongi bukatu zuen. Branka aurretik sartuta orain berdea. Santurtzi eta Orio egoerari buelta eman ezinik. Begira Hondarribia, 2 segundo Zierbenari. Hemen Aranberri eta bere mutila. Orain itxasuan hobeto, barruan gitxiago kosta zaio. 6 segunduko galera. Bada zerbait, Hondarribiak 2 segundo Zierbenari. Bai. Itxasora hobeto ari da egokitzen. Zikinak eta libratuta edo libratu samartuta dagoeneko. Aurre hartuta Hondarribia. Zatiri traketxena ederki pasadute Orbainan oso mutila. Bat aurretik
bi segundo aurretik, Borja Gomez, orain, Ababorreko mutilei eskatzen. Eta ematen du, Santurtzi, hor dabil, Uriok ere ez du amore eman nahi. Polita doa, oso polita, horrezko txanda. Hondarribia 37 pala pasata. Kontxako 125. edizioan merezi du, ez da? Goi mailako horrezko txanda, Ibon. Ari gara bai ikusten. Ai horixe, bazen berdekin. ¡Sigue acabando! ¡Sigue acabando! ¡Sigue acabando! ¡Sigue acabando! ¡Oh! ¡Sigue acabando! Konfiantzaz jarduteko, ondo bukatu. Ez du besterik esaten. Eta orain Hondarribiak kanporantz ez du besterik egin behar. Segi bere horretan, funtzionatzen ari da, segi bere horretan. Begira, Castrillo, Aldai, Etxebest eta kompainia, ongi ekarriz. Estropada laurden bat salbatu dute, ontzi bateko errentarekin, begira. Santurtzi Zierbenaren parera, trainerua dago hor, Begira, uri nabigatzen. Gehia 8 segundu, Hondarribiaren alde. Gaur ez da zanbuluka eta jauzika aritzeko moduko itxasorik ez da. Begira, diferentzia gehituta. Hondarribi Zierbenari 12, Santurtzire 24. Eta Orio gero. Donostiarra azaltzen da hor 29 batuketa eginda, baina txatan hori orain 8 segundura da. Santurtzi 4. Barka, Mikel, zeinen garbi ikusi dugu. Zierbenako aurrekalaria lotuta zintarekin. Hor, sekula baino garbiago. Txikota bat edo, pulporen bateo, sekula baino garbiago ikusi dut. Ola garro eramaten dut, ez? Ola garroako maki ere bai, zerbaitek. Bueno, argi, Hondarribia 4 segundo, errenta oso ondia. Eta beste segundo pare batean, goko balu bentaja hori, Ziaboga eta gero, argi, abantaila eta poparian olatu bat eta kalea irabaz dezake. Hori da, irabazi eta nahi bezala jokatzeko. Hori asko ari da sufritzen, atzean geratu dira horia. Begira aurrekalaria lotuta, argi eta garbi. Gaur baino eguraldi petralagoak badira frankaz jarduteko, baina bada ez da ere. Eta Ziabogarako hor mosketoi batekin edo joaten da, eta askatu egin barko. Klak, askatu. Zierbena 3 da. Traineru bat. Ez da, erresa hau kudeatzea Zierbenako entzat, Olaturik hartzekotan frankaz, orain hartuko dituzte. Zierbenak orain, uste dut, indarrak agortzeko garaia duela. Ezin zara Ziabogara hurbildu, Hondarribiak lehen jardunaldian lortu zuen errentarekin, ezin zara hurbildu 4 segunduko galerarekin. Ez dutu beharrean dira. Oso ongi Hondarribia, oso ongi. 3 ere izan da horretik, 4 ere bai. Traineru bat. Eta Santurtzi hortzak estutu eta hor sartu nahian. Hori batzean geratu da, baina Santurtzik burrukan jarraitu nahi. Donostiaga Getariarra espalda estriborrean. Ari eskurrena, ortengo nobedatako bat, 3. gotik 5. gora ekarrita. Bai, bere aztapeneko lanetan hor jardundakoa da. Hondarribiko trainerua. Begira, Borja, indarka, olatua da hori. Oriok 10ko atzerapena. Zarautz, baino, zarautzen denboratan ari da Orio, Txandari motelagoa dau, Bai. Eta Santurtzi, kabo baino segundu bat bizkorrago, konparaketan Donostiarra da gaurko askarrena orain artean. Hondarribia bera baino 3-4 segundu bizkorrago, eta Zierbena Urdaibaik eginiko denborata. Airean doaz kanpo. Biak, Zierbena ere bai. Horre, 4. minutuan edo ireki dio tartea. Zekinunaren bukaeran. Bueno, eta hor Montenegro ikusi dugu, Ababorretik erritmoa markatuz, Palazuelosekin tosta aldatuta. Hori azaldu egin beharko dugu baita ere, zergatik erabaki ote duen hori Zunzunegik, Ibon. Bueno, Euskadiko txapelketan eta Espainiko txapelketan, horrenkean Montenegro joan zen. Jarraipena eta segida handia ematen dio ontziari, eta iruditzen zait, hortik etorri dela, zerain Zuzuren erabakia. Begira, beste segundo bat. Montenegro bi kontxa ditu irabazita, bata Bermeon eta besteak Castrorekin. 4 segundo kanpo, Hondarribiak Ziaboga behar, ez utxegitea. Ikagarri, ondo jarri dira gauzak Hondarribiarrentzat. Ikaragarri ondo. Ea ba,
Ea ba, ziaboga. Gauzak aldatzen aztekotan, orain hasi behar dute. Bi traineruko errentarekin. Segurutik. Hor da. Arraun atera egin durko, momentu batean. 9:37. Eta Zierbena pasa ziagoan. Eta Zierbena begira nora joan. Aberi alatza. Errematea. Bai, bandera lortzeko itxaropenei, zaplasteko ikaragarria. Irteran, 6 izango dira. 9:37 Hondarribiak aurrez, Donostiarrak 9:36. Zierbenak 9:42. Urdaibeik 9:41. Santurtzi 9:43. Eta Orio 9:46, Kabo baino bi gehiago. Orain, Hondarribiak Zierbenari 5, uste nuen gehiago izango zirela, maniobra hortan, Santurtzi 7, Orio 9. Zierbena 7, 6 aspira dagoen. Orain Josebak, Josebak amunarrizek ez du arriskurik hartu. Ez zait iruditzen arriskurik hartuko du. Baina nahi izan ezkero, badu aukera, estriborrera jotzeko. Zierbena lanak izango ditu Santurtzirekin, Hondarribia Zierbenari orain 5, Santurtziri 7, ea Orio 8-9, urrutiago ibili da Orio. Kale aldetik eta 3. eta 4. kaletik hobeto etorriko dira. Hobeto etorre daitezke. Ze egoera ona Hondarribiarrentzat. Ia 8 lehendik eta gaur beste 6-7 Zierbenari une honetan. 2000 metro falta dira, baina altxorra 14 segundokoa da Hondarribiaren alde. Begira Santurtzi nora joan. Lehen Urdaibaik arraun egin duen leku berean ari da arraunen egin. Hondarribia Zierbenaren kalean. Baina irabazi dio kalea, Mikel, kale irabazi dio. 6 segundo atzetik. Bai. Hondarribiak irabaziko espadu, ez usteko txat, hartuko genuke. Hondarribiak uste dut duen altxorra handiarekin ez duela arrisko handirik hartuko. Ez du behar. Ez da bat ere. Ez du behar. Ikusiko balu atzetik datorrela Zierbena, hanka segitu. Vamos a pegar el tiro, pero no que tal. Un golpe, Orain txeskatu du joaldia. Joaldia eta martxa. Este segundo bat, beno, 12. minutura goaz, lehen esan dakoa. Orio poparian ederki dator, Bai. Santurtzi pasa egin du Orio. Eta Hondarribia gaina dator orain. 4. kaletik, kale hobea, etortzeko, patroiare harrigarri ona. Santurtzirentzat oso egoera tamalgarria, Horezko txanda 4. segundua galtzen, Orio ere atzetik etorri eta pasa. Eta hauek airean. Hauek osatzen ari dira. Osatu beste lanik ez orain. Garaine sentitzen dira orain. Oraindik 7 minutu luze falta. Bukatu egin behar lanak, baina begira. Zierbena 7 eta Zierbenako arraunlarien buruak dagoeneko lanean. Lantxarrak hartu. Nora joan diren, bai Santurtzi eta baita ere Orio, baina Orio egoera hori zukutzen ari da eta zailtasun gehiago ditu Santurtzi. Hori 3. postua da, horrekoan, Bai, dudarik gabe. Begira Zierbenako laturen bat hartu eta 5 kokatu da. 5-6. Hortik ezin du gehiago murriztu. Beti izaten du, zenbaki txarra 4 eta 5 izaten da. Burua giratu eta kontrarioak ez baitira ikusten. Ez dira 5, ia 8 baitira. Hori da, mundu da. Hor da zelkapena. Opa horra, Jaime Deaz, 14 segundoko tartearekin doa. Zierbenaren helburua nik uste dut orain bandera alde batetara utzi eta txanda irabaztera joan behar dela. Aldala txanda irabazi. Hondarribiak ederki kudeatuko du egoera hau. 1007 metro, aurreko 8 segundu gaur beste 5. 36 palada zuluan, Hondarribia. Atzetik burruka, Orio eta Santurtziren artean, traineru bat Oriotarren alde. Hau oso garrantzitsua da, baita ere ligari begira. Liga pilpila maitago eta Santurtzi da liderra, baina hortxe ate joka Hondarribia da. 154 puntu Santurtzik eta Hondarribiak 152. Horren iruditzen zait, denek ere, horren Zierbenaren nabarmen, estriborra bilatuko dute. Han golatu garbiago hori.
Zierbena seguru jo eta jo alduen guztia murriztu nahian. Orain gainera, Ama Guadalupekoaren zikina janez, Orain zikinago ikusten da. Zierbenaren aurre hori. Hori orain Donostiarraren denbora hobetu nahian. Orain poparian ohorezko txandako ontziak lehen txandako denbora horiek hausten ari dira. Baina Hondarribiaren nagusitasuna erabatekoa da. Hondarribiak aurkari zuzenari 5 segundu sartu dizkio, Zierbenari lan erditan ziabogan. Eta orain, hortxe dago, hori kudeatzen ari da, 5, 6. Arrauketa horretan ez dago baitzekiari, begira. Libre, nola ateratzen dituzten arraunak, ongi bukatzeko. Eta orain, minutuak pasa behar. 4 minutu terdiko serie bat bezala hartu, beste minutu. Zierbenak mirari bat beharko du egoerari buelta emateko. 1000 metro luze, ia 1200 oraindikan, baina Hondarribiak sendotasun ikaragarria erakutsi du orain arteko 15 minutu hauetan. Hemen dira, Zierbenako mutila. Ea segiro ontzi horretan. Horre ere isilik, ez da hori seinale hona. Bai. Horrek. Etzen isilik joan Espainiako txapelketaren azken metrotan. Marruzka behar du, Portularrunek, marruzka behar du. Pozik doanean, eta hauek begira, korre dondo pera ere. Santurtzi laugarren postu horretatik irten ezinik, hori 3. kokatu da orezko txandan. Zierbenak segunduren bat errekuperatu dio Hondarribiari, baina erritmo horretan segunduak errekuperatuta ez dute bandera eramango. Historian lehen aldiz nahi dutela batzuk Zierbenak kasu honetan hemen Kontxako garaipena, begira Hondarribiak 14. nahi du. Azken 3 jarraian hori nahi dute bai. Azken 2 eraman dituzte eta gaur beste bat eta oso bideratuta dute. Uarte paeraean, gero gora egingo dute. Mikel, zen gustatzen, arraunari bakar bat eipatzen, baina Etxebeste ikusten dut hor. Dagoeneko, ligan garaipen gehien irabazi dituen arraunlaria. Nagusi dago. Zer esan behar du Etxebesteri buruz. 6 liga, 5 kontxa irabazita, gaur irabazten badu, 6. kontxa izango da. Atera kontuak. Xavier Etxebeste arraunlari bikaina, handia. Hori zenbat behar ditu Santurtzirekin, 3. eskuratzeko? Bueno, 4 eta 100 batzuk. Une honetan daudenak. Une honetan 5 daude. Bai, bandera, zer esango dute berde? 2 egunetako denbora kontuan hartuta 14 doa koska. Eta Zierbenak ezin dio jan. Brankas galdutakoa. Kanpora erabaki da. Bai, hor erabaki da. Kanpora. Puntetatik ziago gara. Zati horretan joan da. 4. minututik 7. gora bitartera, orain Hondarribiak gora egingo du. Uriadeketa! Hori! Amunarri! Nadetek ere hori esan du. Amunarriz 5. bila doa. Orbainan ozentzat 8. alitzateke. Diferentzia gora orain, 7. Begira, gaurko denbora hauek ikusita Urdaibai izan daiteke gaurko 3. Hori horren helburua, ezta? Urdaiberen denbora hobetu eta gaur 3. bukatu. Bai, baina tartea sartu Santurtzi. Orain 100kotan dago 3. postua, generalean, nagusia. Bai, 2 egunetakoan. Bai. Gora Hondarribi gozatzen ari da, txapeldun sentitzen dira. Gora kuida, hueltzako du orain. Hortxe da Hondarribia. Bere bukaera bizi horrekin gainera baia barruan. 45, 46 dira, hile eta erio. Zierbena, eman bai baina ezin segundurin murriztu. Naita ezin. 200 metro. Hondarribiak eramango du, Donostiako 125. bandera. Palmarezerako bat gehiago 14. Bikain, Ama Guadalupekoa. Bikain. Eta Padian ere, segundu batean igo du tartea.
Hor da Hondarribia! Hau da momentua. Azken txampan, zeruan datoz, gozatzen! Eta ez duasunik gabe gainera. Bai, larrialdi bat berare pasagabe hor. Hor da Hondarribia! Bai, Hondarribiak! Bandera, hirugarrena jarraian! Bai, Zierbena bigarren, burrukalari eta langile baina, bigarren! Ea orain, Hemen da Orio! Orio, 12 segundura, jandio, Bai. Santurtzi 16ra. Orio hirugarren. Orio, bi egunetako denborak batuta, horri biliko daba. Gaurko denborak, Hondarribiak 19 eta 29, Zierbenak 19 eta 44, Oriok 19 eta 51, Urdaibaik 19 eta 52, Santurtzik 19 eta 55, gaurko 5. postura joan da Santurtzi, eta 4 segundu pasatxo Oriok Santurtziri. Donostiara 6. 7. Kabo, 8. Zarautz. Etxipenaren irudia dena emanda, tristura jota, Zierbenakoak, eta patroia zorion duzala ere, posaren posez, Hondarribia. Erakustaldi bikaina eman dute Hondarribiarrek, Ibon Gaztañazpi. Bai, berazen favoritoa bandera irabazteko, eta estropada hasi eta buka zoragarri egin dute, eta nire ustez, kakoetako bat, edo, hor batez ere, 3. minutu terdi, 4. minututik 7. minutu bitartera, zikinunearen puntetako zikinkeria horren gune horretan txe, hortik aurrera, hanka egin dio, tartea zabaldu, eta brankaz ez dut erabaki izango gero etorri egin behar delako, ia 10 minutuan, baina kakoetako bat, nabarmen iritzat, horregun. Hemen dugu Frantziz González Etxabarri Hondarribiaren ordezkaria, zoriona Frantziz! Mila esker. Erakustaldi latza eman dute, zuen mutilek ez da, bikaina. Bai, egia esan beste estropada bikain bat. Bagenekien estropada irabasteko, bandera irabasteko gaur ere lan bikaina egin beharko genula, eta alaxe egin dugu, ez? Hasieratik hor egon gera buruan, aguantatzen, bagenekien lehenengo minutuak izango zirela klabeak, diferentzierik ez galtzea, hori lortu dugu, eta behin zikina pasatan ikustu dut hor nagusi izan garela, pixkanaka diferentziak hartuz, ziago gara aurretik ondo iritsi, eta nik uste dut bueltan gozatu indugula. Aitzakiarik ez dago, garaipen ederra, bi egunetan oso ondo, dotore, irabazi duzue, eta orain, noski, liga ere helburu handi bat izango da zuentzat, hurbil zaude, 2 puntura. Bai, hala da, lehenengo guk egin behar duguna gaurkoaz gozatu, zaila ikusten genuen hasieran, baina ikusi dugu, bi lan bikain eginez bi asteburutan, lortu dugula, eta esaten duzun bezala, hori eginda, liga hortxe dago, esku dago, 2 punto, 2 estropadan aurretik geratuzkero, guri izango litzateke, bandera edo garaipen gehiago ditugula. Oso ondo, eskerrik asko, gozatu, ondo ospatu, haundi egin duzu eta, mila esker. Mila esker. Frantziz González Etxebarriren posa, eta Sara Gandara, uretan Zierbenakoekin, aurrera. Borja Gómez, Zierbenako patroiarekin hau justu ere. Bueno, Borja, se ha intentado, pero tú me contarás qué ha pasado. Bueno, Hondarribi se ha defendido muy bien. Hemos estado ahí peleando con ellos para afuera. Al entrar en mar abierta han bogado mejor que nosotros, nos han abierto un pequeño hueco, que luego sí que es verdad que volviendo había ratos que nos echamos encima de ellos, se iban, escoger un poquito la ola, estaba un poco sucio. Hemos defendido la segunda plaza, que al final nadie lo valora, pero está segundo en la Concha cuando hay equipos con un potencial tremendo que han quedado terceros y cuartos o quintos. Y nada, felicitar a los chavales, que sé que están dolidos porque es otra vez, nos quedamos ahí a las puertas pero hay que tener la cabeza bien alta y disfrutar lo que un segundo punto vale. Me gustaría preguntarte por la mar, por la corriente, por cómo estaba ahí fuera. Bueno, pues yo creo que cuando hemos salido del campo había un poquito más de viento que ahora, ha limpiado un poco la ola, pero aún así el largo de vuelta era duro. Sabíamos que si nos echábamos a la calle 4 quizá había demasiado rebote hasta la isla. Hemos mantenido un poquito la calle, también para no dejar a Hondarribi calle libre. Y bueno, pues ellos han remado mejor y tampoco darles la enhorabuena y sin más, tampoco podemos pretender más porque hemos dado todo lo que teníamos y estamos muy contentos. Efectivamente, no hay que olvidar que Hondarribi tenía una renta de casi 8 segundos, que
sí puede ser perfectamente remontable, pero está claro que es muy difícil. Sí, ellos tenían 8 segundos de renta, sabemos que es muy difícil, estábamos pidiendo que hubiese eso, ¿no? Pues que una calle 1 y otro calle 4 para ver, quizá hubiera más diferencia. Bueno, les hemos llevado a la par, se han defendido porque llevando 8 renta y meter otros 5, pues hay que felicitarles y no hay más. Y nada, dar las gracias al pueblo que ayer se volcó con nosotros y sé que nos van a estar esperando con los brazos abiertos. Pues zorionak a vosotros también, porque lo acabas de decir, hay que valorar el segundo puesto. Eskerrik asko, Borja. Vale, muchas gracias a vosotros. Bueno, salkapenak errepasatu behar ditugu. Hondarribia gaur 19-22, Zierbenak 19-44, 5 eta 30, bien arteko tartea. Gero gaur 3. Orio, 12, 4. Bermeurdaibai, 5. Santurtzi, 6. Donostiarra, 7. Kabo, 8. Zarautz. Ea orain bi egunetako denborak batuta, azken sailkapena, eunenekotan zegoen 3. postua, eta begira, Santurtzik, 40-2, Oriok 40-2, 66. Hondarribiak beraz, 29 eta 26, Zierbena 2. amairura, Santurtzi 35-era, 4. Orio 36-ra, 5. Bermeurdaibai, 6. Donostiarra, 7. Kabo, 8. Zarautz. Ea Ortiz jaunak zer dioen. José Manuel, buenos días. Muy buenas. Bueno, habéis peleado mucho, pero hemos visto hoy a una tripulación de Hondarribia muy potente, muy potente. Sí, muy concentradas. Nosotros creo que hemos hecho una magnífica regata los 2 días. El primer día nos faltó un detalle, pero hoy lo hemos peleado muy bien. Y además con ganas. Se veía la tripulación, bueno, aunque no puedas ganar la bandera, vamos a ir a por la tanda. En ningún momento se bajó los brazos y de verdad, encantado con el comportamiento de la tripulación, con las ganas que han tenido. Felicitar a Hondarribia, no cabe otra, han ganado francamente bien. Pero felicitarnos también a nosotros de que estamos ahí arriba y de que somos esta temporada uno de los mejores clubes del Cantábrico, ¿no? Muy bien, pues a rematar ahora con la Liga y ya llegará otra oportunidad para Zierbena. Muchas gracias. Seguro que sí. Eskerrik asko, José Manuel Ortiz jaunaren hitzak eta, bueno, etxipena ulergarria. Ibon Gaztañazpi etxipenaren momentu hori ere Zierbenakoentzat. Nik uste uretan, behar baino lehenago ere ikusi dutela haiek ezinezkoa izango zela gaurko helburu hori gauzatzea. Hondarribiak behin puntetatik aurrera erakustaldia eman duelako, Ibon. Egoerak irautzeko kirolean beti gidoi bat edo markatu behar izaten da, eta hemen eskatzen zuen, Ziabogan gutxienean parean egotea, eta pentsa, Zierbena Ziabogara atzetik heldu da, oraintxe 5 segundo atzetik heldu da, Ama Guadalupekoarekiko, eta horre, uste dut, gakoa berriro esango dut, 4. minututik 6. minutu bitarte horretan hanka egin diola, eta horra hasi dela, pasaden igandean noski, baina Hondarribia pasaden igandean, bai, baina gaurko estropada honetan, orduan txasi dela, garaipen handi hori, nolabait ere mamitzen, ez da? Eta begira, 3. urtez jarraian, Hondarribia, Joseba Munarriz, banderaren bila. Xabier handu ezauzte dut, bakarren batekin ere badagoela. Aurrera, Xabier? Bai, alaxe da, hemen pixkanaka hurbiltzen ari dira untziak, lehenengo txandakoak iritsi dira, tartean Donostiarrako arraunlariak eta horietako batekin, Jon Agerrezabala Aitziartarrarekin gaude. Bueno, Jon, ontxe aztertzen egin jan demorak, eta bueno, Ziabogan Donostiarrak gaur demorarik onen egin du, uste dut gustora zaudetela egindako lanarekin. Bueno, bai, egin esan, gaur gure objektiboa zen hasieratik tope ateatzea, eta behar estropa hauzi behintzat ez gehiatu hor ikusmiran gehiatu gabe, dene eman da atera. Eta egin esan, kanpoaka ikusgarri junga, ez? Esan, olatua, behin isla paretik hasi olatua, tenpopatu. Eta hartu, urrei gerotatzeo, eta oso gustora junga. Igual pixkat hipotekatu dugu, baina, bueno, uste hori eskatzen zila gaur, eta gero barruak sufrikin, berezan egin noski. Sufritu desentez, ikusita Ziabogan atera dezuten denbora, gero bueltan 11 segundu hobeto Urdaibai, Kabok ere buelta hobea egin du. Kanpoak askotan hipotekatzen zinean, da gero adibidez ere bai kanporak kaliak asko launtzen baldin baizu, gero barrurak ere ez duzu usten hori, baina nik uste izan dela guri brillo pixka falta izan zaila kanporak hainbeste eman diulako, pues gero barrurak etorria pixka hipotekauta bezala. Bueno, Donostiarrantzat ere bukatu da aurtengo kontxa, liga bukatzeko beste bi jardunaldi ze helburu edo
daukazte? Bueno, aurten ikusten da, ez? Daula bigarren txandatik bandera asko eritzen nahi ikusten da, eta uste eta objektibo horrein txekun berreila, ez? Estropara junta, bai ladun batian da bai igandian, gure txanda irabazi eta gero zaietea, berze pasatzen. Eskerrik asko. Bale, zuei. Horra, Joseba Munarriz, 3. urtez, jarraian, Kontxako bandera astintzera, nola datorren, eta esango nuke gainera, aurten pasaden urteko gidoia nola baitere, errepikatu dutela, denboraldia aztertuta, noski aurten koronavirusaren urtea izan da, eta negua eta bar oso ezberdina, baina pasaden urtean, Mikel Orbañanosek, Orioko estropadan, 14 batekin jo zuen, nola baita izateko, landuta izango zuen noski, entrenamenduetan, eta arrezkero nagusi izan zen. Eta aurten ere, Zarauzko banderan, gaur Donostiako bandera irabazi duen 14 beratera, eta arrezkero, hemen Donostia nagusi dugu, Hondarribia, eta bestetik ikusten ari gara ligan ere, egoera iraultzen ari dela, argi eta garbi, eta oraindik gaur Donostiakoa, eta oraindik pentsa zer falta den. Larun batean Bermeon, eta igandean Portugaleten, eta Santurtzi eta Hondarribiaren artean, 2 puntu baino ez daude. Berdinketari balego gainera Hondarribiak eramango luke, eta hauek uraparretan datoz. Endeko goi alkate jauna horra, ez da azarra izango Joseba Munarriz. 3. erreskan, eta hau pixkanaka, lehen Hondarribia arrauna ez da gaur goizekoa, pentsa noiztik hasi ziren, patroia handi bat, handiena Hondarribiaren historian, lujan bio, heldu haien ere bai, eta dagoeneko iruditzen zait, iruditan ikusten dugun gizon honek, hori ere bere izena historiaren liburuan urrezko izkiekin sartuko duela. Horra Hondarribitarrak, gustorazko, bejon deizuela motelak, zorionak hemendik, Alexu da bere hor, pasaden urtearekin alderatuta, 3 baja, 14 hartatik 3 baja, Kontxalo Karrion, Inigo Bertiz, eta Santurtzin aritu den Adrian González ere bai, eta nola baitere, horiek betetzeko 3. tozan, Ander Legazkoe, Arrobikoa, Gaizka Gorostiaga ere bai, etorri da Getariatik, eta Alain Osanbelarentzat, lehenbiziko Kontxako bandera, horrek usten dugu Donostiarra, 4. tosta estriborrean, eta ez dira azarra izango, ez direnez azarra izango. Orbañanos, pentsa, Hondarribiara joan ezkeroztik, 2002. urtean, hau 5. bandera, horra Mikel Orbañanos, Anaia Txomin ondoan, eta Inigo Bertiz pasaden urtean, une honetan txe, bandera astintzen ari zen, eta azkeneko polara honetan, zeran Orbañanosen laguntzaile lanetan dabil. Eta hau ere esan beharrekoa dagoa. Pilaketak saiestu nahi direla, baina hor jende pila bat dagoa. Hor pirauekin eta kontuekin. Ibon! Bai, Sara? Hementxe, Mikel Orbañanosekin dagoela. Aurrera, Sara. Bueno, sorionak, zu kontatuko diazo ze zapore daukan 3. bandera erreskan. Bueno, bai, eskerrik asko. Egitea esan, oaintxe bertan 3. gai ez dira beste garrantzi ematen, egitea esan gaurku da, imango jo garrantzia. Urtengo edizio urte horren berezi honetan, garaile izatia Kontxako edizio baten berriz, gutzako kristona da eta oso pozik gaude, bai. Egia esan, badakizu, 8 segundoko errenta neukatela, beti da errenta, baina ez dago lasaitzerik ez da. Bai, ala da, gehien bat ikusirikan, ze aurkarik genitun aldamenen ez. Udara guztien oso maila hona eman duten aurkarik zialako, eta gaur planteatu dugu estropada berriz zerotik hasiko ginake bezala. Boro hilatera zegu baitare gaur estropada, arraunariko oso errendimendu hona emanez, eta Joseba Patroi bezala irutze beste behin erakutsi dula oso patroia ondila dela, eta oso pozik gaude horrekin. Eta, begira urte horren berezi honetan, eskaineneko genioke horren gazi pasan jendiai, eta Hondarribitar guztien aldetikan, animoak, gaizki pasan jende guzti horiei, bandera berai eskaini jo, eta, lemaion buelta ematen honek, eta normalidadea bueltatzean. Eskerrik asko Igotzarren, utziko zaitugu gozatzen, Giroa ederra dago eta. Hori da, eskerrik asko zuei, bai. Beno, horra Mikel Orbañanosen hitzak, Ama Guadalupeko arraunlaria ikusi ditugu, zera jasotzen, arrauna jasotzen, eta Mikel, 3. esatea erreza, lortzea zaila oso, gogotik gainera. Dudari gabe, hitz egitea erresa da, baina gero garaipena lortzea ez da txantxetako kontua,
eta begira ezazue nolako posa Hondarribiarrek 3 jarraian izugarria baita garaipena, eta gauza bada irabaztea, eta beste gauza bat Ibon Gaztañazpi nola lortu duten garaipena 2 egunetako lana kontuan hartuta. Bueno, hitza eskatuz duguz Xabier Andueza lankidea aurrera Santurtziarrekin. Iker Zabala, Santurtziko prestatzailea dugu hemen gure ondoan, eta ez dakit oso gustora ez dut uste dagoenik, berak egingo digu balorazioa edo gaur txandan Orion atzetik, 4. Ba, lehenengo luzien, nahiko ondo jungara kanponaz, baina moten dago ziagoa ez dela bape hona izan, 6. kaletik ibili gara hor bueltan, eta ja metro asko ditugu, eta olako arerioak ez dago barkatzen. Bai gaur eta bai pasadan astean Hondarrik sekulako erakustaldia mondau, zorionak, fuertenak izan dira gaur. Dagu, behintzete 3. postuari heldu txagu, eta parte horretatik nahiko kontentu, baina gaur gure maila ez dugu man. Aurtengo kontxa uste dut, Santurtzik, aurtengo kontxan beste helburu batzuk zituela ikusita liga batez ere. Liga geratzen da, aurretik zaudete 2 puntu, baina ikusita azken 2 aste hauetan Hondarribia nola dagoen, nola zaudeten ez dakit. Leia egongo da, berdinketa egotekotan, badakigu berai bandera gehiago irabazi dituztela. Datorren asteburua Bermeo eta Portugalete harrak izango dira. Bai, gaurko estropada nahiko bereziz da, 2 luzetara egiten da, ja pasan igandetik ona, ja alde, zuralde, ja kontran zabiltz, ikusten duzu zuzena, eta alrebez, zatoz banderaren leian biltzeko, eta zabiltzez hor, ja, 3. postua mantenduteko, ni bakit eta ziur nau, datorren hastien Bermeon, beste leia oso desberdin izango da, batzuk jongo dira inongo objektibo barik, eta bai gu eta bai Hondarrabi objektiboa oso klaru dakogu. Gure objektibo izango da, Bermeon irabaztea, eta igandean ikusiko duze gertatzen den kale sosketakin, baina ikusten da, zuk izan duzune Hondarrabi oso fuerte dabiela, bandera konpuruen gure baino altu hau dau, baina gaur garkue, Donostiko ikurriña, zorionak Hondarrabitarrari, eta gero-gerokoak. Mila esker, Iker. Bale, zueri. Kirol legez onartuz Iker Zabala, gaur hemen gertaturikoa, horrela da, kirol legea, horrela hartu behar dira gertatutakoak, eta ligan izango dute orain dudarik gabe erronka. Bueno, erne protagonistekin jarraituko dugu, hau kontxa da Euskal Telebistak alegin berezi bat egin nahi izan du gaurko honetan. Zergaitik, besteak beste hemen zaleen berotasun hori falta delako birusaren eraginez. Oraintxe bertan, rafaga txiki bat eta bagatoz protagonistekin. Txikaina benetan emakumeen ikuskizuna, 13. edizioa, eta Oriotarren garaipen handia errentarekin hasi dira gaur, baina gaur erakustaldi izugarria eman dute Donostiarren aurkako lehia. Zen momentu zoragarria, Nade Agirre, Oriotarren patroia, bandera hartu eta astintzeko garaian. Ez du izan beste urte batzutako berotasuna, joan zen urtean adibidez, kuarrila osoa hortxe zen gainean, momentu hori ospatzen, gozatzen,
baina egoerak behartuta, nahi eta nahi ez beharrezkoa zen gauzak horrela egitea, kirolari guztien eta hor bildutako guztien osasuna babestu ahal izateko. Hortxe duzue, Nadetagirre banderarekin, eskaintza bere kideei eta kide horietako bat hementxe da gurekin. Itxaso asko Nogoieta, egunon eta zorionak. Bai, eskerrik asko. Ze estropada dotore egin duzuen, ze momentu bikainak ikusi ditugun gaurko honetan, jarraian errepasatuko ditugu, hori paregabea da, kuadrilla osoa, zutik, patroia txalotzen, konta eguzu, zure sentipen haune horretan. Izugarria izan da, azkenian martxoan ez genuen jakingo hemen egongo gineanikan, eta berriro elkarrekin arraunitia eta horrela arraunitia guretzako izugarria izan da. Izugarrizko erakustaldia eman duzue, gainera, brankaz, dotore, poparian, bikain, estropada osoa borobila izan da, barruti nolako sentsazioak izan dituzu? Barrutik egia esan gozatu indegu. Hasieratik estropada lertzea atea gea, aurreko igandian 4 segundu batzetik atea ginen, da esan genuen hori aldala gaur etzula horrela izan bihar. Orduan, ziaboga aurrena iristeko helburuakin atea gea lehenengo olatu izateko buelta emate genunean, eta bueno, ala sein dugu eta bueltakoane gozatuz. Bueno, guazen Ibon Gaztañazpiere heldu zaigu eta Ibon egun ederra Orioko herriak nola agurtu dituen kirolariak ere prest dugu. Oriotarrentzat garaipen hau handia da, bigarren urtez jarraian eta Oriorentzat gizonek ez dute albiste berezirik ekarri aurtengo kontxan, baina emakumeena historikoa da. Izango ez da, pentsa bigarren urtez jarraian nola lortu duten, bandera irabaztea. Pasaden igandean ere, harrera izan zuten, gizonezkoek, emakumezkoek ere bai, gaur goizean, eta bueno, hau nabarmen da, herriak goiz-goizetik bizi du, kontxako bandera irabaziatarian, herriak naiz eta koronavirusaren garaian eta egon. Gaur egia esan zerari gabe, Jesus, bengali gabe eta bar, baina jendea zai. Itxasu, ze sentitzen du kirolari batek horrelako agurra jasotzen duenean, goizean goiz altxatu eta bidaia egin aurretik? Egia esan, herria zurekin daola jakitia eta Donostira etorri baino lehen olako harrera bat edukitzia izugarria izan da. Ez azkenian urtia gogorra izan da eta ezin izan dugu urtero bezala herriai harrera horiekin bandera eskaini. Baina hala ere herria zurekin daola jakitia eta horrelako detaiak edukitzia izugarria da guretzako. Orioko herria berezia da, beste era batera bizi du, arraun mundua, hori da ospea, bizi ere bizi izan duzuzuk Ibon, eta hori gaurko egunean, kirolariak lanera doazenean eta keska puntu horrekin, errenta txikiarekin, Donostiarrak goi mailako aurkariak izan direlako kontxa honetan, pentsatzen dut horrek izugarrizko susperraldi emango diola kirolari bati, ez? Pentsa emango ez dio eta gainera kontuan hartuta, 2 segundu pasatxora egon dira Donostiarrak, asteoa jakin badakigu oso gogorra eta ala izaten da, kontxa irabazteko astean zehar asko sufritu behar da, itxasok eta sufritu duten bezalaxe, eta itxaso zorionak, lehen bizita, galdera bat. Baukaz, zuzena, iruditu zait, urte oso guri gauzak errazak iruditzen zaizkigu, gure altari horretatik, urteko estropari borobilen izan alda, gaurko hau. Hala iruditu zaigu. Borobilenetakoa, egia esan zarautzeko estropadekin ere oso gustu gatu ginen, eta gaurkoare oso borobila dela iruditzen zait. Aurreko igandian akats txiki batzukin genitu, baina bitako batekin gehatzeko igande hontakoak ingatu genitzake. Bueno, aurreko igande aipatu duzu Itxaso eta hementxe ditugu irudiak. Lehen jardunaldian, Ziabogaren ostean oso momentu honak eta renta polita lortu zen duten. Gero baia barruan Donostiarrak asko hurbildu eta hor zailtasunak, ez da? Konta eguzu hori nolakoa izan zen? Ez, azkenean gu garraunian ondo jarraitu genuen, gu oso guztua gatu ginen indako lanakin eta eman genuen errendimenduakin. Esati zutena, aste hau aprobetxatu dugu, agian bertan burutu genitunak atxoiek zuzentzeko, eta egia esan bagenekin Donostiarrare bertan ibiliko genuna aurri harrapatu nahian, orduan pres den horrelako momentuak bizitzeko. Eta hori, aste hau aprobetxatu dugu hortako eta ondo eta zaizkigu gaur gauzak. Gaur ondo ez, gaur oso ondo, ikaragarri ondo. Egia esan estropada borobila egin dugu, eta hasita buka, egia esan, ni behintzat txalotzeko estropada egin deula eritzen zait.
barruko sekreto dana kontatzeko ez dizut eskatuko, nahi baduzu kontatu, Ez. Baina, ezaiguzu behintzat, Xanti Zabaletaren azken mesua edo mezu nagusia gaurkoaren atarian zein izan den? Mezu nagusia, azkenian bakiula zenbat lan indeun, zenbat sufritu deun, eta ze bizi izan du deun gaur hemen eoteko eta lortu deun postua hau lortzeko. Orduan, hitz horiekin nahikoa izan da gure euneko una ateatzeko. Gurian zentratu eta lana ondo itia, jazta. Itxaso, gaur sortzi, une batez brankaz 4 segundo atzetik ere ibili zineten, gaur gutxiago, segundo bat atzetik. Larritu altzereate, larritu altzineten, hobeto esan da, pasadan ikan denuen baten, basiaztik eta gu ezinik. Ez, nehondia temporan zehar ere horrelako momentuk zarautzen uste larun batean 3 segundo atzetik ibili ginala, eta beste estropada batzuk ere atzetik ibili ga. Azkenian olakotan eta maila hontan burua hotz mantentzen jakin behar dezu, eta zauden postua aldala postu hortatikan gora iten. Orduan burua hotz eta ez gea, gu ez gea larritu behintzat, inongo momentun. Nik uste bukaerako metroie gainerako osatzeko momentuak izan direla, ia bueltako luze osoan. Hori kanpotik errez ikusten da, barruan lan egin behar da, baina seguru nago azkar sentitu zaretela garaile eta txapeldun, ez da? Genekin ja bentaja handia ateatzen eginala, baina azkenian bukaera arte ez da estropada amaitzen. Aurrekoan 8 segunduko bentajakin gain den, eta gero 6 segundu edo jantzizki duten. Orduan gaur ere berdina zen pasatzia, olatu desentiak zeuden, gufaiatzia nahikoa zen, behariek aurri hartzeko berriz ere. Orduan, kontxan eta gainontzeko estropa guztitan, gauza danak ondoen berdituzu, eta ezin dezu momentu baten espekulatu, jaina da hola. Orduan, azkenera arte, zure euneko una eman behar dezu. Nolabait esateko, Donostiarrak aurrekoan bai irabazizuela, errespetu hori ez da, bere bukaera horrekin, eta gaur zuek errenta sendotu egin duzue azkar, ziaboga ere, dana ondo, eta nik uste dut, alde horretatikan patxada batekin edo jardungo zeinetela. Ikusi dugu, jadanik metro asko falta zirela oraindik, bandera guria da, Nabet Agirre esaten gurea da, lasai, oso ongi ari gara, sentsazio horrek ere, seguru asko auspotu duela kuadrilla, ez? Bai, auspotu azkenian, bentaja beti auspotze zaitu, baina azkenian esan dizutena, euneko una azkenera arte, eta errespetua momenturo aurkariri, ze behaiek ere sekulako maila dakate, Donostiarrak ez etzit gainotzekoak sekulako mailerak eutsi du denboraldi guztin, eta beti errespetuz, eta esan dizutena, espekulatu gabe ez erre, inoiz. Bueno, ondo bukatu eguna, Itxaso, ez dizut ezango arratsalde ederra izan, nahi noski, baina gaurko egunez zure arratsalde maitatua seguru zela Orioko plaza eraberritu horretan eta eskaintza egiten herriari gutxienez ondo bazkaldu eta disfrutatu, irabazi duzu eta merezi duzu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta berehala Orioko beste protagonista bat gurekin. Itziar Olazagasti. Orio momentu apalenetan hartu Nabet Agirrerekin batera eta ibilbide osoan goraino etorri den arraunlaria bien bitartean begira. Festa herrikoi eta erraldoia ez, baina festa unkigarri eta jatorra bai. Donostiako kaian beste garaileak Hondarribiarrak hor ditugu, bertan klubeko teknikariak, laguntzaileak, klubeko arduraduna bakarri daude, baina irudi hori ere hor da, zuzeneko irudia eta imaginatu behar da horren atzean herritar guztiak gaudela, ze momentu polita baita ere, historiarako geratuko den irudia, arrapalan beti izan dugu garailearen zale kuadrilla handi hori, eta gaur zoritxarrez irudi berri badugu. Baina honek ere bere xarma badu, Mikel, alegia zalantzari gabe, jendearekin eta beste kolore bat eta beste grazia bat izan du, baina honek badiruri, nola baitere, aldagelako festa bat, festa pribatu bat ematen du, zure ondan daukazunak, esango dizu. Halaxe da, hementxe dugu Itziar Olazagasti, Orioko arraunlari eta txapelduna. Itziar, ongi etorri eta zorionak. Bai, eskerrik asko. Ze momentu bikaina, ze irifarre ederra ekarri duzun, hau bizi egin behar da, eta zorionez zuentzat, bigarrengoa da jarraian egun handia, ez? Bai, egia esan, Ibonek esan duen bezala, hor azkenen, aldagelako festa bat dirudi, gu zalegok ez zeuden hemen, baina gu badakigu behaiek etxen egongo ziala baita ere ospatzen, orduan guk indeuna izan da, guk gure onena atera talden ospatu, baina zalentzako.
eta egia esan polita izan da, agobio gabe, osea, bestetan izatea arranpla, bere polita dakan hori de, batzutan agobiantia da izatea, azkenen zuk zelebratu nahi dezun hori konpartitu nahi dezu, baina igual ere ez tazu nahi dezun bezala. Gaur guk nahi gendun bezala, da, zaleguak initeko zati hori, hor gelditukoa. Erdibideko bat bilatu beharko dugu, ezta? Taldeak eta nolabait lagun artean eta klubeko parteide guztien artean, baina baita ere herriarekin, ezta? Bai. Hor, beste erronka bat etorkizunerako. Hau, amaigabeko bidea da, ez? Kontxakoa. Ondo iruditzen bazaizu, eta Ibonen laguntzarekin noski, errepasatu egingo dugu gaurko jardunaldia, gaurko garaipen eder hori, zeren iruditu zait, errespetua bazeniotela, nola ez ba, Donostiarrari, baina ederki kudeatu duzuela gaur lana, lehenengo txampatik hasi eta ongi, errenta etzen izugarria, txikia zen, baina hori ere bazen duten, eta estropada iruditzen zait oso borobila egin duzuela. Bai, aurkariai errespetua beti, ezta? Eta gehiago ikusita zein zeuden aldamenen, ezta? Tripulazioei behiratuta, gu baino galoi gehiago dazka, gu baino garaipen gehiago dazka, banan behiratzen hasita. Eta horrek nik usteet gutxako beste errespetu puntu bat zala, baina, erakutsi deu irabazteko gai gehala, hortako lan indeula, ibilbide bat dakaula atzetikan. Eta, lehengo asten gauzak justugo ibilizian bezala, guk konbentzituta geunden, lana ondo ite baldin genuen, irabazteko gai ginala, ezta? Eta aste guztia pasade hori pentsatzen, da, ikusi da, pentsatutakoa egia bihurtu deula. Akatsi gabe gainera, poliki joan zarete, tartea zabaltzen ziaboga ederra, etzakieri gabekoa, etorri ere bikain, aurrekoan ikusi genuen Donostiarra hor azken metrotan gai izan zela, tarte hori murrizteko, eta gogoan dut gainera albistegirako hurrengo egunean astelehenean bideoa prestatzen ari ginela eta zure iritzi bat sartu genuen esanaz ari gara eta jo eta hartu ezinik eta gaur ez da horrelako horik izan, gaur ikusi dugu hori ondo, gozatzen eta egun eder bat borobilduz. Bai, gauzak egia esan, nahi bezalatea zaizkigu. Lehengo hastiai behira zesan, behaiek igual etxen jokatzen zuen, da, igual karta geixio zezkaen bere alde, baina, jakin izan dugu horrei buelta ematen, eta zesan, gauzak nahi bezalatera zaizkigula gauz. Itziar, zu bere ibilbide luzeko arraunlaria zala, bigarren kontxa, kuadrilla honek erakutsi du beste, asentatua dagoela, arriskuetako bat izaten da, beti izaten da, arraunketa galtzea. Bai, atzetik ikusi, pasaden astean ikuste dut hor jakintzen dutela, asmatu zen dutela, beldur hori izan alduzuek gaur astean zehar, alegia, martxa egiten baine, eutxi nolabait ere. Egia esan denboraldi guztien irteeretan segundu bat bi atzetik atera geha, aurreko asten gauza da lauraino junginala atzea, zautzen da ibili ginen, itxasok esan duen bezala, baina ni horretik ni joan, nik ez nun behiratu dein, referentzik esatez izkiguenak trampa txikiak intzian, nik sinistu inun, esate ziguena, eta egia esan ziagogan paren sartu ginen, orduan nik etxea jun arte ez nekin lau atzetik ibili ginela. Orduan, atzetik jundare ikusi dugu, gure lanen jarraitze baldin badago, gertuatu izan du gehala beste estropetan, ez zigun gehiagi preokupatu. Baina bai, beldur hori hortzeon, ez da aldeite bai gue, hori joko estropan pasazan bezala, arraunketak galdu horrekin. Baina, ez dio buelta gehiago emango, ez da, batzuk irabazte du da, ez da bestiak. Baina aldala horrelako egun ederra gauzatuta eta kontxan, beste entzat ere helduko da txanda, baina norberak berarentzat nahi du garaipena, liga irabazi zenuten, aurten Euskadiko txapelketa Donostiarrak eraman zuen, baina kontxan berriz ere nagusia gertu zarete, ematen du Orio aro berri bat zabaltzeko prest dagoela, ez? Joan zen urteko lana ikusita eta aurtengo nagusitasuna ikusita baita ere. Zer diozu? Bai, proiektu hau hasi zanen, zan pixkanaka gora heltzeko asmoakin, ezta? Ilo ginen gora, esango deulengo urten, eta, behin gora jotze zanen, beti esatea mantentzia dela zailena, ezta? Beste urte betez mantendu gara goran, eta nik uste horre, gure lanai balorea emate joula. Eta asmoa dela jarraitzia, aldan neinen, hor goran, behin iritsi gehala, erronka da mantentzia goran, ezta? Eta gehiago, aurkarik ebai ikustezunen, behaiek ebai lanen nahi diala, refortzatzen nahi diala, eta horrek beste aliziente bat emateizu, zuke bai jarraitzeko hobetzen. Oso, eta bukatzeko, azken lan hauek aztertu eta gero, errepasatuko dugu nolabait bukaerako barne pozo hori, lehertze hori, izugarria da, eta kontatu mesedez, hor barruko sentsazio zureak,
lehenengo zurean, noski. Zu gainera, hain ibilbide luzeko emakumea izan da hori Arraun elkartean, ez da? Ez aiguzu? Ni normalen nahiko lasaia izaten naiz, baina gaur egiten esango izuet harrotu naizela. Temporada guztia beti hor ikuste zan, komunikabidetan atletikan daude presioa jaso dugu, aurkarik hor daude, igual beste urtetan baino gehiago, eta horrek azkenen barrenen dakasun arrabi guzti hori batera araziteizu, ez da? Esango dugu arrotuta pixkat, baina postasunez. Oso ondo, azken galdera zuretzat, Gaztañapi. Bai, nik aurre hartu didazu, baina nik azkeneko minutu teorri hori ze pasatzen da, Arraunen ari zara gaur bezala, ez duazunik ez, bai, Itziar, oroimen ariketa bat, ze pasatzen da, baia barruan, garaile sentituta. Ni nahi nun bukatzi haula. Bazpare. Baina ez, egia esan da, disfrutatu ingo dugu, ez da, askotan, nik usteet iaz lehenengo aldia zala garaipenak lortze genitula, gutzako arrarua zan, hori igual jendeak ez du entenditzen, irabazita ez zelebratze hori, kostaintzitza egun sinistia egitan irabazin gendula, egitan garaile eginala, eta aurten nik usteet konfiantza hori eman digula, eta beti esate genuen estropa bakoitza gehiago zelebratuko deu, gero ezin dalako zelebratu eta bi ez genikugulako azkena izango zen edo ez. Eta gaur, temporali osua bukatu ahal izan da, egoera hontan, eta, azkenen hor barruko poztasun hori edana, zelebratzeko momentua, ez da, gero arranpla berezia izango zala, ezberdina, azkenen momentu hori uretan bizitzekoa eta uretan zelebratzen ikasi indeula esango duen duke. Orantxe bukatzeko, agur esan aurretik irudi hori eskaini nahi dizugu, zuri eta ikusentzule guztiei Arrauna jasotzen, ikasten da, baina hori barnetik ateratzen da, eta momentu hori paregabea da, eta hemen gainera non eta Kontxako uretan lankideok, irudi horiek pres baldin baditugu, guazen Itziar irudi horiekin agurtu nahi genuke eta. Bere ala izango ditugu, Hor, gaur hainbeste irudi ditugu, zuei eskaintzeko. Hor da, agindua. Bate batian, Eskerrik asko, Itziar Olasagasti eta Oriotarren posa alde batetik. Eta berehala Donostiaren arraunlari eta entrenatzaile ere izango da gurekin Maialen Arrazola hain zuzen ere. Garaile bat dagoenean, beste bat Zapore Gazigozoarekin doa beti etxera. Gaur egun handia izan zitekeen Donostiarrako entzat. Egun handia da, bigarrenak dira, zelkapenean, beste pausu bat eman dute, garaipenaren bila. Helduko da, hemen da Maialen Arrazola, noski, Irifarrea bai, edukazio ona duelako eta baina barne tristura puntu bat ere izango duzu. Eguerdion, eskerrik asko lehenik eta bengoz, momentu hauetan errezena izaten da, nire taldekidekin manoa da, etortzeagaitik, eskerrik asko bihotzez, benetan, zemuz zaude, nola sentitzen zara gaurko estropadaren ostean, Maiale? Pixkat, sentsazio Gazigozoarekin, nik uste kriston estropada egin degula, baina ez degula demostratu benetan zer geran kapazak, eta, pixkat tristura dakat ekipoaren gatikan, justu estropada handia da, herrikoa, aste osoa hiru guztia ametxetan egon da, eta horrek egin digu ere guri ere amestu ahal izatea, eta pixkat hori, Gazigozoa, sentsazio Gazigozoarekin. Bai, Maialen, uretara atera aurretik, ikusi zaituztet, bat eginda, alkar hartuta, benetako rugbiko mele bat egiten zen, transmititu egiten zen, hor emozioa eta zerbait berezia zela. Konforme nola izan da hori, eta zein izan da zure mezua atera aurretik? Nik aste osoan eskatzen nuen gauza bakarra, behintzat kale txarrarena ez tokatzea, ez? Eta, pixkat hori nik asentatu dut, lehenengo kale hori tokatu zitzaigula, eta nien nire malaletxe hori transmititu nahi ekipoari, eta, nire balioa bideak izan ditut ekipoari sinistu arazteko kalea honen azala,
eta nik uste atea gala pentsatzen kale honenetarik atea gehala, eta nik hori esan dieten gauza bakarra da, saiatu behar gerala, gure lanarekin gustoa gehatzen, eta ondo egin ezkero arrauna, irabazteko kapaza ginala. Oso ondo, iruditzen baldin bazaizu, errepasatu egingo dugu, ikusentzulei eskainiko diegu, lehen jardunaldiko, momenturik onenekin prestatutako irudi sorta bat, baina noski, zure komentarioen aberastasunarekin nahi genuke. Beraz, ezaiguzu, hor adibidez, Ziabogaren garaian tamalgarri izan zen olatutxo hori, nolako kaltea izan zen duten eta ze pentsatu zen duten hor, konturatzeare, hankekoa zarela, zu bai, hainbesteko esperientziarekin, nolabait ontziaren mugimenduarekin, eta ikusi, segundu eder batzu joan zirela hor kareletik, ez da, Maialen? Bai, guk ez genekan sentsazioa, Ziabogan pixka gehatu ginela eta indarri gabe sartu ginela, baina geho hitz egiten iratirekin, beak esan zuen sartu zen momentuan, olatu bat zehola, eta ezin izan zuela sartu, orduan horrek egin zigun pixkat indarra galtzea, eta gero horrek asko frenatu zigun boteak eta lehenengo olatuak ere ez genituen hartu, orduan bisualki ez genituen horiokoak ikusten, baina bai entzute genituen, eta orduan guk inungo momentuan ez ginen konstiente 2-3 segundu, 4 eta 8 arte esartzen ari zitezkigula, gure arraunkerakin guztua ginen, genekin kalea lagunduko zigula branka zatetzen, eta poparen kosatuko zizegula zehotze gehiago, eta konbentzituta ginen, ez genekin, sinceramente, 8 ginoa zela, uste genuen 2-3 esate zigun patroiak, eta gu azken paladar arte uste genuen aurretikan bukatuko genuela. Bueno, aurretik bukatu ez, baina ikaragarri jantzen ioten hori ez da, nolabait urruti ibilitakoan, gero helmugan ikusten duzunean 2 segundura izan zarela, suposatzen dut hori, zuretzat eta taldekide guztientzat albiste ikaragarri izango zela. Nolabait bizirik bigarren jardunaldira, ez? Bai, hori nik ekipoari esan niona dela lehenengo jardunaldian beti iritsi behar gela bizirik, ez? Eta igandean bentsat izateko disputatzeko opzioak, ez da. Eta, esate genuen, 1 metro gehiago, seguru nago, irabazte geniela, 1 metro gehiago izango bazituen estropadak. Eta, justo, basan nizun bezala, lehenengo zati hortan, kaleak etzigun olatuak gehiegi hartzen, baina bai bagenekin islaren ondoren, diferentzia horiek berdindu diteziala, eta izango genuela aukera hori olatuak hartzeko, eta ikusten da momentu hortan hobeak izan ginela edo hobeto aprobetxatu genitula azkenengo olatu horiek, eta 2 segundutara bukatza guri bizipena eman zigun, eta indarra ere bai. Goazen gaurkoa errepasatzera. Asko gustatu zait, lehen eman duzun azalpena, Maialen, hasieran albistea, ez da ona izan, kale zozketaren eta baina saiatu naiz, adierazten nire taldekide guztiei, kalerik onena zela eta estropada ona egin behar genuela. Eta nik esan diet kalerik onena zela, eta ni seguru nago denak konbentzitu batea diala kale onena zela. Eta gero seguru nago estropada aurrea junala, jendea ja notatzen zijoala, etzela berotu dugun sentsazio hori, ez? Berotu dugu beste kaletatik zeia estropada ere moa itxin da, eta orduan berotu behar izan dugu 5-6 kaletik, kanpotik, eta ikustetan hori botea oso ondo zijoala, bai brankaz, bai poparen, eta geho salidan jarri ganen, ematezun pulpo batek hartu zigula trainerua, eta ezinez, eta lehenengo largoan behaiekin juteko lehenengo 3-4 minututan ustu ingea. Guztiz ustu ingea, eta hori da nik eskatu dietena. Eskatu diet, Ziabogara iritsi behar ginela beraiekin. Eta ustu gera eta gero ja etorri gera algenuen moduan. Estropada amaitu berritan, kalea aipatu duzu, Maialen, eta jakin nahi nuke, gaurko 12 segundo horien arrazoia, zure ustez zenbaten dagoen kalearengan, eta bestetik, gaur zuen lanarekin, pasaden astean bezain gustora gertu altzarete? Edo kaleari botatzen diozu ardurarik gehiena? Nik esate izuet, nik uste lehenengo kale hori oso txarra zala, eta kriston esfortzua egin dugu lehenengo paladetan, eta esate izut ematezun, zegoela engantxatuta traineruari eta ez zigula uizten, eta ni
harro nago ekipo guztiaz, badakit azkenengo palara arte ez degula etxi, uste genuen posiblea zala, baina iritsi gera zeharo ustuta, hori egin dugun esfortzu handiarekin lehenengo largo horretan. Hor daba, gaurko estropadak emandakoa, eta 70 urte dira, Donostiako traineru batek esperantzak garaipena lortu zuela, denbora joan egiten da, eta momentu horiek ekarriko ditugu orain zuen pantailetara. Ez garai hartako irudiak, baina bai Inigo Aguayo klubeko ordezkariarekin batera, egindako errepaso azkar eta bitxia. Garrantzitsua da, lehendabizi, Donostiak irabazi zuen azkenekoa izan zalako. Orduz geroztik inork ez du irabazi Donostian, traineru batek, alegia, Kontxako banderarik. Eta horregatik da, benetan, hau da, gordetzen dana, horrela dago, ez da ikutu, orduz geroztik, 70 urte, gordeta dago hemen, vitrina honetan. Urte horretan, erabakizun hemen zuzendaritzak, pixka bat maila igotzea. Eta orduan hasi zian arraunlariak bilatzen, handik eta hemendik, Donostian batez ere, baina gertakari bat izan zen, ustegabekoa, eta orduan Oriok urte hartan ez zuen trainerurik atera. Eta klaro, orduan Orioko 7 erabaki zuten honea etortzea eta esperantzakin arraun egitea. Orduan hori ikusita, Hondarribiko beste 4 eskaintza berea egin zuten eta hona etorri zian. Eta Kaiko jendeakin, gehi hoiekin eta Getariako beste batekin osatu zuten orduko tripulazioa. La Huevo izena esaten zioten orduko traineroari, blanca por fuera, amarilla por dentro, Pedreñak uko egin zion Donostiara etortzea. Eta zer gertatu zen? Orduan, esperantza atea zala eta irabazi zula. Eta kaian sekulako giroa egon zen. Pentsa, hartu zuten bandera, udaletxean, eta, saria. Saria zian, 1.000 peseta 500 biletetan. Eta, delegatuak hartu zuen, eta etorri zian bandera astintzen, alde zahar guztitik, eta orduan delegatuak iritsi zanean bere etxera, bere emaztea omen zeon lehendabiziko pisua, nor San Juan kalean, eta sobrea botazion ez galtzeko. Ze hainbeste jende zeon beraiei jarraika, non pentsatzen zuten galduko zutela eta guzti. Bandera zorionez hemen dago. Zorionez esperantzak irabazi zuen, eta bandera hori hemen dago, Maialen Arrazolaren atzekaldean. Ze sentipenak, ze motivazioa, esan beharrik ez dago, baina nik uste dut asko eskertuko dutela, Donostiako jarraitzaileek, Euskal Herri osoko arrauntzaleek nolabait zuen aldetik adieraztea nolako indarra ematen duen bandera honek, eta hauen nolabait urrengoa lortzeko alegin hori egin duzuela, eta ez zaretela urruti ibili, ezta? Ezaiguzu mesedez. Bueno, nik egia esan eskertu nahi diot hiriari aste honetan jaso dugun bultzada horregatik, ez? Eta nik hasierako txarlan esan diet, gaur ez genula ez 13, ez 20 egiten arrauna, 21 egiten genula arrauna, eta 21 hori hiria zala. Nik notatu eta apoio oso handia, herria, kluba, eta horrek egiten digu bultzatzea, ez dakit, 70 urte pasa dira, baina 71. urtean hor egongo gara. Oriok irabazi du, zera Maialen, hauek ere lehendik eman zuten pausoaren atzetik, eta Donostiarrari proiektu bezala egonkortzea koste egin zitzaion, zeuekin albiztegitarako elkarrizketa egin genuenan, esan zenuten, bai Inigok eta zeuk, hurbilago ez dakigu, aurten izango den, baina gero eta hurbilago, eta sumatzen alduzue, zuek barruan kanpoan alegia, bandera honen mitoa erortzear dagoela. Ez dakit, baina nik notatu etena da hori, nik uste nuen, bai herri txikitan, bai eramaten dela arrauna, oso barrendikan, baina nik notatu dut Donostin ere, arrauna ere barruan eramaten dela, eta nik uste dut gaur ez dela momentu ona pixkat analizatzeko denboraldia, niretzako denboraldia oso ona izan da, banderak irabazi ditugu, kapazak izan gero hori irabazteko, nik uste dut gaur ez dugula gure mailarik onena eman,
eta bueno, nire ekipoarekin gelditzen naiz, oso harro nago, beraietaz, eta, bueno, esan bezala, urrengo urtean jarriko gera burrukan, lehenengo egunetik, bandera irabazteko. Bandera begiratzen du berak, zuk oker espanago San Juanarekin 4 garaipen eder lortu dituzu, baina zuretzat Donostiarren prestatzaile eta arraunlari bezala garaile izatea izugarrizkoa litzateke, hori helburu garbi bat izango da, ez? Amets bat behar bada, ez? Bai, Donostiarra izateakin, eta ez hori bakarrik, nik uste dut, aurten ez dakit gure urtea izan den, konfinamenduak min asko eman digu, uste dut blokea hartu dioguneako ja, estropadazko jo nintzaizkigu, eta 2 aste hauetan oso ondo entrenatu dugu, eta nik uste dut hori pena horrekin gehatze gehala, baina horrek ere egiten digu gogoa izateko, hurrengo urtean berriz lanean jarri, eta ea ez den beste urtea tipiko bat, eta gorakagoa zen, eta pixkanaka nik uste dut kluba ondo ari dela lanean, eta, gu saiatuko gera beti bezala uretara goazen guztietan bandera irabazten. Oso ondo, eskerrik asko Maialen, gozatu, oporaldia aprobetxatu, eta indarrak hartu hurrengorako. Mila esker! Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko, gaur etorri delako zalantzarik gabe, irabazten denean etortzea erresagoa baita, baina galdu eta etorri eta azalpenak eman, bihotzez eskertzen diogu Maialenik gaur eginiko alegina. Eta jarraian, gizonezkoen 125. edizio izango dugu Izpide. Gizonezkoen bandera Izpide, eta hementxe dugu Mane Saldai, txapelduna, Hondarribiko arraunlaria, bere taldekide guztiekin batera garaile egun eder honetan. Zorionak! Eskerrik asko etortzeagatik eta ze estropada bikaina handia egin duzuen. Bai, zen du zaude? Bai, mila esker lehenengo. Pozez txoratzen, egia esan oso kontxako edizio borobila egin dugu. Klasifikatorio egunetikan hasita, jakin izan dugu burua hotz mantentzen, gure arraunkera hori plasmatzen, pixkat entrenamentuetan lantzen dugun guzti hori estropadan gauzatzen, eta horren azkeneko frutua izan du da, bi igande hauetan garaipena lortu ahal izatea eta bandera etxera ekartzea. Ikusiko dugu berriz momentu hori, 3. bandera jarraian ikaragarria da, esatea erreza da, baina kontxan bata bestearen atzetik 3 garaipen lotzea, benetan handia da, ez zoragarria. Bai, egia esan, batzutan hortan pentsatzen hasita ez konturatzen gara zer lortzen ari garen. Guk barruan joan da, saiatzen gara gehiagiz pentsatzen gauza horietan, ze egia esan daukan dimentsua, nik uste hemendikan urte batzutera baloratzeko moduan izango garela. Baina hori, dena den oso konten gaude, badakigulako gauzak nola egin behar ditugun, eta oso talde kompetitiboa garela. Zoriona Manes, eskatzen zuen zierbenaren maila ikusita dena ondo egin behartzen eta kanpotik begiratuta, sentsazioa horixe. Hasi eta guk Hondarribiak gaur, lehenbiziko kaletik gaina, gero ikusi da behar bada txarrena izan zitekeela, dena ondo egin duzuela, kanpotik, barrutik ere bai, trenirotik. Bai, iruditzen zaigu, estropadaren gakoetako bat irtera izango zela, eta irterarekin batera, itxaso zabalera sartuko ginen momentua. Momentu hortan jakin izan dugu burua hotz mantentzen, pentsatuko zen zierbena dena ematera aterako zela, azkenean oso talde potente eta indartsua dauka, eta iruditzen zitzaigun, horiek tiroa bezala aterako zirela, baina, gai izan du gera beraien lehenengo enbido horreri usteko, eta itxaso zabalean, pixkat igual, lehenengo kaliak laguntzen ez zuen arren, 0 kalian eta segon rebot horrekin, lortu du kanporaka oso ondo joatia, eta nik uste estropadaren gakoa hor egon duela. Ziago gara pixka lehentxago iritsi eta barruraka, beste lasaitasun batekin joatean. Manes, iruditzen zaizu oraintxe errepasatuko dugu estropada, bai aurreko jardunaldia eta bai
gaurko jardun hori, baina kai aldean Orbaian Osjauna dugu, prestatzailea, eta esaten diate berehala izango dela prest, beraren gana ere joango gara. Goazen aztertzera beraz jardunaldiak, bizkor, lehen jardunaldia eta bigarrengoa. Esan beharrik ez dago manez, lehen jardunaldiko momentu hau ikaragarri garrantzitsua izan zela. Hor Zierbena oso lehiak, hor branka aurretik sartu nahian, baina zuek oso ondo jakintzen duten bi gauza egiten ere uste apalean. Alde batetik, zuen kalea babesten, defendatzen, eta gero, Zierbena hor zuzenketa hori egiten ari zenean eta olatu eder batzuk aprobetxatzeko abilezia ere izan zen duten, ezta? Bai, badakigu Poparean ondo moldatzen garen talde bat gerela. Zarautzeko lehenengo jardunaldian adibidez, hor konfiantza handia hartu genuen ikusteko, barruraka badakigula etortzen, eta joan den igandia giroa proposa zegoen hortarako. Hortaz aparte, iruditzen zait, Joseba punta-puntako patroia dela, iritzi pertsonalian egon den patroirik onena, eta orduan, horrelako aukera bat eukita, Josebak zart aprobetxatu zuen, eta Gilan Zierbena bere kalera juntzen momentu hortan, hor izan ginen gai aprobetxatzeko latu hori, eta horrekin batera, barruraino beraien aurretikan sartzeko. Manex, beste une bat, eta ez gaur, edo lehenbiziko gandean bakarrik, azkeneko pare bat urtetan, 2018an Zierbenaren aurka, ni zur eta lur nauka zuen bukaerak. 45-46 paladan jartzen zarete, arraunean oso zaila den gauzat eginez. Bukaera utzi gabe. Nola lantzen duzue, nola hartu duzue konfiantza hori eta ba? Gu badakigu azkenean gure sekretutako bat ondo arraun egitea dela, hortan saiatzen gera. Naiz eta zuek askotan gehiegi ez famatu ere, badakigu guk ere batio sorta handia badukagula barruan. Dudari gabe, Eta orduan, momentu horietan ere saiatzen gara aprobetxatzen aldugun guztia, arraunean burua hotz euki eta daukagun guztia esprimitzeko. Hor gainera, esan daiteke, zuk orain azpimarratu nahi izan duzuna, ondo egina gainera, ez? Jendeak argi uler dezan, abileziarekin bakarrik ezin direla, estropadak irabazi, ezta? Hor, modu progresiboan zabaldu zenuten tartea, Zierbenak hala ere, odola ere utzi zuen hor, segunduak ez galtzeko, baina hor lortutako segundu sorta horrek beste patxada bat eman dio seguruenik zuen kuadrilari gaurko jardunaren atarian, ezta? Bai, konfiantza eman zigun, azkenean distantzia hori lortu izatea, baina hankak lurrean eduki ditugu aste guztian zehar. Konstiente ginen, Zierbena onena gai dela azkenean diferentzia hori edozein momentutan ateratzeko beste edozein talderi, eta orduan gure sekreto genitugun estropada hontan, zerotik hasiko bagina bezala aurre egitea zela. Hori lehen jardunaldiko momentu ederren bilduma da, behar bada momentu egokia da orain bigarren jardunaldia errepasatzeko, zeren uste dut gaur egin duzuen estropada lehen kaletik abiatuta, masutasunez landutako estropada izan dela. Ezaiguzu batetik nola sentitu duzuen aurkarien eraso hori, argi zegoen Santurtzi eta dudarik gabe Zierbena bera ere bai, baina batipat urrutik zirenak, txanda irabazteko erronka horrekin apurtzen erten behar zirela, baina zuek burua hotz mantendu duzue, eta ez hori bakarrik. Ziabogara heldu zarete errenta handiarekin, nik uste dut gaur aurkariei egurra, horre puntetatik kanpora eginiko lan horrekin eman diezula bai aurkari zuzenari, Zierbenari, eta baita ere beste trainerui, baina zein da zure iritzia? Hasiera batean esan, iruditu zaila pixkat gaurko estropada izan dela joan den urteko bigarren igandekoaren antzekoa, ez? Kanporaka berotzen ari ginela, sumatu dugu olatuak laguntzen zuela, kanporaka nahi gehiago zeukan barruraka baino, barruraka azkenean olatuak laguntzen zuen, baino ez horren beste, eta orduan konstiente ginen, gure aukerak aprobetxatu behar genitula, behin itxaso zabalean sartu eta hortik Ziabogaraino. Nik uste dut hor jakin izan dugula estutzen, eta hor egon dela pixkat estropadaren gakoa. Hori da, pasaden urteko olatu famatura kanporanzkoa oso ezaguna egintzen. Zeuk esan duzu, gaur ere antzeman duzuela, horrek ikusten dugu. Bueltakoa, Ziabogan ere ez du asmatu beharra da Zierbenak, noiz ikusi duzu, bueltako luze hori nolako izan da honek? Gogorra, ze azkenean, baldintzek ere gogortzen zutelako barrurak etortzea, ez? Hasiera batean,
jakin dugu, beraiek ez dutela ziago gauza hona eman, baina jarraitu behar genuen gure hortan, ezin zela inoiz ere fiatu, ez? Eta, pixkanaka jungera gure konfiantza hartzen barruraka arraunean, eta ikusi dugunean ikuste, ja ugarte pare hortara iristen ari ginean, eta pixkat renta mantentzea lortzen genuela, hazi egin gerela esango nuke, eta barruraino, eman taman sartu garela. Eman bai, baina seguruenik, barruan jakinda, batetik, aurreko asteko altxorra zenutela, eta bestetik, neiz eta jo eta serie bat eta beste bat egiten alegindu, Zierbena etzela hurbiltzen. Bazen hor, langa bat gainditu ezina haientzat, ez? Bai, hori agian beraik hobeto esango dute, ez guazkeina aurretik angindua zen, eta honek egun ezin genula, estutzeari ezin duzula utzi. Aurretik antzazenean ezin duzu estutzeari utzi, despisteak oso garesti ordaindu daitezke, eta ez da kasu honetan, 8 segundoko koltsoi hori euki, iruditu zaigu egokiagoa litzatekela eman jarraitzea, eta azkenean, jardunaldi ere irabazi nahi genuen, eta azkenean jardunaldi hori ere irabaztia. Ederki, bazen kai aldera, Xabir Anduazarekin da Mikel Orbañanos, 8. aldiz irabazi du berak Kontxa, baina orain entrenatzaile ibilbideari nolabaiteko beste sari bat gehitu dio, ez, Hondarribiarekin, 3 Kontxa bata bestearen atzetik aparta aurrera Xabir Andueza. Halaxe da, Mikel, zuk esan duzu, Mikel Orbañanosek aurten 8. Donostiako bandera irabazi du, 47 urte ditu Hondarribiako entrenatzaileak, berez, izatez oriotarra da, arraunlari bezala 3 bandera irabazi dituen Oriorekin, 5 dagoeneko Hondarribiarekin, eta 3 jarraian Mikel Orbañanos, arro eta gusto apozik egoteko arrazoia dira, zorionak. Bai, eskerrik asko, bai egia da, garaipen asko diala, baina elitzak izango, lantalde hon bat izango ez bagenduke atzetik anez. Iruditzen zait, bakoitza bere arlon oso talde hona elkartu gehala, bai arraunari kasi, bai patroiak, bai direktiba, eta iruditzen zait, ni oso guztuan talde guzti honen parte naizelako, oso pozik. Aurtengo demoraldia oso goraberatxua izan da denentzat, pentsa Hondarribiarentzat nola hasitzen liga, Galiziako asteburu hartan, une zaiak pentsatzen du batez ere entrenatzailearentzat momentura, horrezko txandatik kanpo, ligako lehenengo postuak urruti. Hori nola kudeatu zen duten, zalantza asko sortu ziren zuengan edo? Ez, zalantza baino gehiago, alegia, emaitzak ez ziala nahi izan gendun bezalakok, baina, pazientziakin hartu gendun, gure lan iteko erai berriz ere tinko heldu genion, eta iruditzeit azken hori izan dela sekretua bukaeran honta holaxe iristeko. Azken aste hauetan, azken hilabete honetan ligan gora egin duzuen nola, gainera puntuan erakutsi duzue Donostiako bandera nola, Kontxako bandera nola iritsi zareten? Bai, hala da, berriz ere, azken 2 estropa horietan, seguru aurkari gogor izango gehala. Gehien bat, azken txampa honetara ondo iritsi gehalako, ez? Alare, gaur saiatuko geha disfrutatzen, gaurko garaipen handi hau, eta gehia hasiko gaurrengo astetik behira, gehatzen zaizkigun 2 estropa horietarako. Mikel, lehen esaten zenidan zenbakia direla, baina lehen esan dugu, aztertu dugu, 8 bada zerbait, Bai, gehien bat, ez talako erresa, ez? Kontxa, garaipena lortzea Kontxa oso zaila da, eta alde hortatik oso posik gaude. Askotan, esan dizut, lantalde baten lan honaren emaitzak dira, eta nik horri emango nioke garrantzia. Eta, beira, aurtengo garaipen hau, nahiko genioke eskaini, Hondarribitar danok, ekiu garaipen handi bat dela, eta eskaini nahi genioke horrelako urte berezi honetan, horren gaizki pasagun jende guzti honentzako. Eta, aberreko era honeke buelta emateun, eta hemendikan animo bidali da nahi, eta seguru aski normalidade baten sartuko gara laizte. Argi dago gaur ez dagoela harrerarik herrian, ez dagoela ezer, ez dakite bazkaltzeko edo jende asko ezin da jontatu, ze asmo duzuen, hala ere burua pentsatzen dut lanerako izango duzuela, datorren asteburuan erronka handia daukazutelako. Bai, oain saiatu gurekin ondo pasatzen, aldan neurrin, urte berezila dalako eta ezin dalako aurreko urtetan ditugun ospakizun guzti horiei, baina, hemendikan agur bat bidali, gure jarraitzaile guztiri, Hondarribiko herriai, uste, momentu kaskarrak izan ditugunen horratzetik izan ditugula eta azkenen pazientzi horrek emateko gurire segurantzia eta aldertatik oso positanekin. Mikel, ligan atzeti zaudete, baina zuen esku dago, esan nahi dut 2 puntu dira, 2 estropada geratzen dira, beraz, 2 egun horietan Santurtziren aurretik geratu ezkero,
liga ere zuentzat izango litzateke bandera gehiago irabazi duzuelako, beraz, eta ikusita nola zaudeten, esperantzak baino gehiago ala. Bai, ala da, baina errespetu handi joki berdi jo barrukariri gehien bat ikusirikan, ze maila eman duten udara guztin, ez? Gu berriz ere zentratu berdeu gure lanen, gure lan ondo ite bat ima deu seguru gorri izango gehala, eta aste artetik aurrea hortan saiatuko gea berriz hor horreka bat bilatzen disfrute, porque disfrutatzen egia, ointxe bertan arraunen, disfrute eta kompromiso hori gogo sartu, eta seguru aski bi estropa txukuniteko aukera, eta gaia izango deula. Mi esker, Mikel, eta suerte. Bale, eskerrik asko zuei. Orbañanos entrenatzailean iritziak, 8 bandera berak, hemen da gure gonbidatua, gaztea, laugarrena, ez da, Oker Espanago? Bai, ala, laugarrena. Zuere ari zara, bildu eta bildu, arrantza hona egiten. Bueno, saiatzen gara bintzat. Ez dute zer oparitzen, beraz, gozatu. Orain, Oker Espanago, Irungo udaletxetik pasako zarete, eta herriko udaletxeraren noski joango zarete naiz, eta herritarrekin eta Hondarribian hain maitea duzuen laguntza eta elkar laguntza hori falta motako duzuen gaurko honetan. Pentsatzen dut zuen arteko kimika berezi hori seguru falta motako duzula pertsonalki, gainera zuk anaiarekin eta familiatik hori oso sartua duzu, ezta? Imaginatzen dut alde horretatik pixkat penagarria dela, ez? Bai, ikusita urtea nola joan den, nola garatu den azkenian pandemia guzti honen kontuekin, kasik eskerrak eman behar diogula raun egin ahal izate honeri, ez? Eta irutzen zait alde horretatik, garaipena desberdina den arren meritu bikoitza emango nioke lortu dugulako azkenian negu horrontan egindako lan guzti hori pixkat plazara ekartzia, ez? Orduan, ospatze hori, desberdina izango da, ez da izango guri gustatuko litzai gukena, baina, ez dut, garaipena eukita berdin dula, hori zen guretzako garrantzitsuena, irabaztia, eta, aurkituko dugu ospatzeko moduren bat. 3 bata bestaren atzetik, dida batean errepasatuko ditugu, zeren besteak beste, lehenengoa, Zierbenarekin ikaragarrizko lehia izan eta gero erabaki baitzen eunenekotan, ez da, 2018, 19 eta 20, lehenengoz 2018ko irudiak, hau, historikoa izan zen. Bai, guretzako oso estropada gorra izan zen, genekin hauiek ere dena ustera aterako zirela, eta aurkari oso gorra zirela, ez? Orduan, saiatu ginen, esaten duguna, ez? Gure estroparik onena egiten, eta, konstiente ginen agian kaliak ere pixka lagunduko zigula aldi hartan, eta barruraka, kanporakako beti hori usten bagen nion, barruraka aukera aukiko genula. Orduan, infartozko izan zen, batez ere gero telebistan ikusi genuen. Banes, 3 jarraian esan den eta esan ari gara, eta 2013an ere barruan zinen, 3 bandera hauek jarraian irabazi dituen, tripulazio eskifai honen ezaugarria zure ustez, zein da? Beste aro batzuk ere ezagutu dituzu, anaiarekin, Carrio, bertiztoiek pariek zen eta bar. Zein da kuadrilak aste honen berezitasun? Kompromisoa dela esango nuke, ez? Azkenean, talde oso kompetitiboa dugu, barruan joaten garenako, kanpoan gelditzen garenean eta dena, talde oso lotua gera, eta hori da, azkenean gure artean kompromiso handia dukagulako, ez? Askoren kasuan, txikitatik ezagutzen garen talde bat gera, eta iruditzen zait, azkenean, 12 urtetatik ezagutze horrek, eta elkarrekin ibiliztate horrek, laguntzen duela momentu bai on eta bai txarretan, estutzera eta gure artean elkartu eta aurre egitera. 2018koa handia, 2019 klubaren urteurrena gainera, ikaragarria, bide batez agur esateko modu hobeagorik, ez? Inigo Bertizi, Txalo Carrioni, ikaragarria izan zen joan zen urteko kontxare. Bai, batez ere, beste 2 ediziotan ez genuen lortu jardunaldirik irabazterik, eta lehen urtean lortu genuela, ez? Eta pixkat horrekin batera, kontuan eukita, genekila Txalo eta Inigo azkenek urte izango zela, eta aukera ere hor geneukala, talde kompetitiboa geneukalako, gure bertxio horik anonena atera genuen, gainera irailaren 8an, Hondarribiko jaitako egun potentenetako batean, lortu genuen estropada oso borobila egitea eta bandera bestxera ekartzea. Azken galdera, barrutik, nola bizitzen da horrelako garaipen bat, horrelako kontxa bat irudiak ikusiko ditugu, kontxa ezberdin bat, kontxa historiko bat, birusak kontesto berezi eta xelebre batetan, zaitasunez betetako kontesto batera ekarri gaitulako, ez?
Bai, a ber, barrutik berdin. Azkenean, gu itxasuan gaudenean eta askotan ez gera konturatzen kaian eta akuariumean eta paso berrian eta goten den jendu guzti hortaz. Buila eta gorrua eta bai entzuten da, baina gu normalean saiatzen gara gure ontzi barruan joaten eta iruditzen alde hortatik, momentu batzuk bai izan direla deskafeinatu xamarrak ez, konparatuta beste urte batzukin, bai uretara ateratzeko momentua edo kaira iristeko momentua, baina hori kenduta barrutik nahiko antzeko bizitu dugula esango nuke eta asko disfrutatu dugu. Garaipena, nekea, posa dana naztuta, bandera hartu, arraun agora, egun ederra, merezitako garaipena eta horrela irabazten denean ere, eunenekoekin gozatzen da, baina erakustaldia eman da gero bandera etxera eramateak, horrek ez du presiorik izango, ez? Ez, desde luego ez, batez ere kontan ukita sufritu dugun guztia, ez, pena merezi izan duela, ez, azkenean lanean segi eta segi, azkenean horrelako egun batean behartzen moduan iristeko eta gure estropadarik honen egiteko. Hor da momentua, gora arraunak, Mares Aldai, eskerrik asko! Ona etortzeagaitik, gozatu eta segi lanean, liga ere hortxe duzu eta hurbil behintzat, oso hurbil. Bai, mila esker. Mila esker, ondo segi. Bai, eskerrik asko. Zoriona manez. Bueno, bagoa zuzenean kai aldera, uste dut hor dugula, Portularrume jaunarekin Xabier Andueza, lankidea, honek ere, gainetik estropada galdu, tristura eta hala eta guztiz ere, dopinaren aurkako kontrola pasatzeko agindua jaso baitu. Aurrera Xabier Andueza. Halaxe da, Mikel, zuk esan bezala, orain arte egonda antidopin kontrola pasatzen Mikel Portularrume, hemen ez dago inor, arraunlarik ez, eta hemen daukagu Zierbenak aurrelaria, eta pentsatzen dut, estropada galdu esango duke bandera ez irabazi behintzat, eta orain antidopina, eta Mikel, nola zaude? Bueno, nola nahon, zer esango ba. Triste, baina guztua, ez da. Hondarribia handi batek irabazi dio eta zorionak eman. Eta aurrea, ez? Ez da besteik, hemen. Bandera joan zen astean galdu zen, edo galtzen hasi zinaten 8 segundo asko ziren, gaur txikitzera edo irten behartzen duten, edo... Bai, atea gea, fuerte atea gea, baina, 2 puntak pasaitugunen Hondarribia hasia kanpaka olatu hartzen, nik usteko baino beto hartu guela, eta... Fuerte atea gara eta, fuerte bukatu dugu, baina ekipo bat gu baino bia izan da, eta ez dago besteik, hemen, ez dago. Mikel, zuk 3 bandera, Donostiako bandera badituzu irabaziak, aurten ere oso gertu ikusten duen, sentitzen zinaten gai, izango zinatela, fuerte zen deten. Bai, fuerte aliatu gez, fuerte aliatu gea, gauzak dian bezala, baina beste ekipo bat gu baino fuerte aliatua, eta laugarrena nahi nun, Zierben antzako aurren nahi genuen, baina ezin izan da eta ez dago besteik, hemen aurre egin berra dago. Gaur baskeitan disfrutatu, ez da disfrutatzea hondetik egongo, baina, hau holaxea, kirola da eta aurrea biratu behar dugu. Gu baino bi izan dira eta txapelak endu behar oso onak dielako, eta aurrea. Hau bukatu da, oporrak hartzeko, arraunari dagokionez behintzat, aste bete Bermio eta Portugalete, hor banderak irabazi nahian joango zarete, pentsatzen dut. Bai, ez da, beti banderan bila jutegagu. Beti irabazteak jutegea, naiztak ego ez irabazi, ez da. Baina, bai, hortak jungo gea, eta aste bete gehatzea, ikusiko dugu. Zuk esan dezun bezala, irabazteak jungo gea, honea etorrian bezala. Holaxea. Mi esker, eta animo, Mikel. Bai, eskerrik asko zuei, venga, gero arte. Jator, Mikel Portularrume, arraunlari handia, bai fizikoki eta baita ere giza mailari dagokionez. Eta erremate emateko, etxe honetan hartu gaituen alkate jaun ere hementxe dugu. Eneko Goia, zer moduz? Arratsaldeon. Arratsaldeon. Orain lasaiago, ez da? Dana bukatuta eta gauzak aurrera atera eta gero, ez? Bai, pixka bat bai, ez? Nik uste horredako egoera batean adako sensazio gazi gozoak izaten ditu da batek, ez? Batetik, hau izaten dan festa ezin behar bezala ospatu, baina behintzat bai poza, ikuskizunaz gozatzeko aukera izan degudako, eta ikuskizun ederra eskaini digute gaurkoan parte hartu dutenak, eta, horrekin geldituko gera. Irudi bereziak eskaini dizkigu, kaia itxita, ez? Hemen hainbeste kolore, hainbeste sentimentu, halako pasioa izaten da, eta
nahi eta nahi ez alabeharrez hartu beharreko erabakiak. Seguru oso mingarriak zuentzat, baina erantzukizunez jokatzeko ordua zen, ezta? Eta irudia berehala ikusiko ditugu, portaletazetik, hemengo sarreratik, dana itxita eta neurri handiak hartu dituzue, esfortzu handi bat egin duzue, kirolarien osasun egoera hori bermatzeko, eta zaleena ere bai. Naiz eta hori dena aurrera ateratzeko, beti kaltetu batzuk izaten direnez. Bai, zoritxarreza da, ez? Neri pena ematen dit, adibidez, rampara iristen diranean, ez? Eta jendeak harrera egiten duenean, gaur ez ditugu ikusi beste urte batzutako irudi horiek, baino egia da, horreda egin behartze da, horreda tokatzen da, berri ona da ospatu da, eta egin dugu da urtengo edizioa ere, zailtasunak zailtasun, eta bai badiatu nahiko nuke eskartzeko antodatzaileei, ondo antodatu dute dako baldintza zaila hauetan, baina baita ere, gainontzeko parte hartu duten herritarrei eskatu genien mesedez gaur Donostiara ez hurbiltzeko, eta ikusi dugu horretan erantzun egin duela jendeak ondo, eta horrek lagundu egin gaitu hau posible izan dadin. Egun honeneko, COVID-ak badakigu, ikusi besterik ez dago nola erasan duen, nola jo gaituen, martxoa ezkeroztik batez ere, konfinamentua, itxialdi eta bar, uneren batean, Donostiako alkateak izan aldu mai gainean, estropada kolokan egon alda, serioski izan, aurten, kontxarik ez zeuke hau. Hori izan aldu, alkate jaunak? Momenturen batean bai, apirilean, maiatzean, momenturi gogorrenak bizi genituenean, hori ikusi genuen, aukera bat zela. Gero ikusi genuen, aurrera egin beharra zegoela eta dauzkagun mugekin gauzak egin behar direla. Horrela jokatu dugu, Donostiak dauzkan ekitaldi guztiekin, dauzkagun baldintza hauetan ospatzen, uste dugu dako hobe dela horrela ezerrez egitea baino. Hemen egia da, uztailaren bukaeran aztertu genuela publiko pixkatekin egiteko aukera, baino gero egoera okertu egin zitzaigun abuztuan, eta garbi ikusi genuen, arduraz jokatzea zela publikorik gabe egitea oro har, eta horrela egin dugu, ez? Baina berriro diot, penak pena, gaur berri ona da, egonde da edizioa, ospatu da edizioa, eta kirodik oskizun bat etaz gozatzeko aukera izan dugu da beste urte batez. Eneko, eta azken galdera, eta gainera, Donostiak oso hurbil izan duela, emakumeekin garaipena, ezta? 70 urte pasa eta gero, esperantzakoek azken bandera irabazi zutenetik, alde horretatik tristura puntu bat izango duzu, Donostiaren alkate bezala, ez? Bai, aitortu beharra dago, 70 urte pasata, niri iduzio berezia egiten zian, ez? Berriro ere bandera Donostian gelditzea, eta gainera emakumezkoak izatea ekarriko zigutena, ez? Baina, ez da posible izan, Orio da, badakigun odakoa dan, eta ez digutzi, gaurkoa behar bezala ospatzen, baina tira, pozik nago ere, azken finean, bi banderak Gipuzkoan gelditu direlako, eta ni Gipuzkoarra ere banaiz. Oso ondo, Baneko, eskerrik asko, eta benetan bihotzez eskertzen dugu Euskal Telebistari egindako harrera eta emandako errestasun sorta gure emanaldia aurrera eraman alizateko. Mila esker! Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Bueno, jaun Andreok, irudirik onenekin utziko zaituztegu, lantalde osoaren izenean, mila esker, gogoratu datorren asteburuan, playoffa dugula eta ligako azken bi banderak izango direla jokoan Euskolabel, ligan eta lidertza bera ere bai, 2 puntu besterik ez, Santurtzik Hondarribiari, eta 3. posturako ere leia oso zabala. Indarrak hartu, jaun Andreok, gora trainero estropadak, eta ondo bizi!